Naiz irratian, bigarren kafea. Eta ongietorri bigarren kafera gaur asko itzuliko zineten lanera, baina uste dut Goiuri lanera itzuli honetan volumena jeistea behar duela belarrian, ez da? Ez zenuen potentzia espero. Ez? Gainera, azkeniko zegoen ginean horrela ginen pixka Goiuri, eta hotxa pixka gaizkinuken. Bai, nire belarrien osasunerako, mesedez, volumena Horro beto gaude. asko zabe. Atzo da gizun hori gontzen hori xerita. Julen. Bai, ze gaur goizean galdetu digu, alproja honek Julen, atzo lan egin altzen duten. Lotsa gutxi. Hori da deskonektatze hori. Zain honek, gaur jarriko dizkigu pilak eta jakingo du itzuliaren inguruan, baita adituenekin izketan aritzeko ere. Oso egur beharko du, sufritzen. Seixas eta seixas trufak aritzen lehen, baina gaur ikasi beharko ditu, hainbat izen. Egia da. Entzuleok, asko gaur itzuliko zineten lanera, batzuk atzo itzuli ginen, beste batzuk gaur ari dira itzultzen, eta tira, oporregunak ondo aprobetxatuko zenituztela espero dugu. Ze gogorra eta zein goxoa izaten den etxera buelta. Horixe pentsatuko dute ziurrenik Artemis 2 misioko 4 astronautek, Reid Wiseman, Christina Koch, Victor Glover eta Jeremy Hansenek. Izan ere, etxera buelta abiatu dute ilargian egon ostean. Historia egin dute, ilargiaren atzealdetik igaro eta gizakia lurretik inoiz urrunen egon den tokira iritsita. Aurre ikusita zegoen bezala, ilargiaren alde ilunetik igaro eta 40 minutuz NASArekin komunikazioa galdu dute Orion espaziontzioko 4 astronautek. Tarte horretan, inoiz ikusi gabeko lekuen argazki eta datuak bildu ahal izan dituzte. Open many years too soon, and if there is no moon upon the hill, and if your head explodes, the dark burns too. I'll see you on the dark side of the moon. Zoragarria da berriro lurraren berri izatea adirazu du Christina Koch astronautak NASArekin komunikazioa berreskuratu ondoren. Une ederrak, baina tentsio handikoak izan dira ziurrenik. Orion espaziontziak errekor berri bat ere ezarri du, sekula inor lurretik harrapatu duen distantzia handienera iritsi da, Apollo 13 misioak 1970ean ezarritako marka utzita. 10 eguneko bidaiaren ondoren, Artemis 2aren 4 astronautak joan den astezkenean Floridatik abiatu zirenak San Diegoko kostaldera iritsiko dira datorren ostiralean. Bertan, Orion kapsula itsasoan murgilduko da. Begiratu atzean, hortzi mugak zutan, gure begien zerutan. Begiratu maitea, amildegi ertza, biziak iak ametsa. Ez bilatu gauean. Begira gorko egunez, duela 25 urte Mars Odyssey koetea jaurti zuen NASAk Kañaveral lurmuturretik. Bere helburua klima aztertzea eta Marteko azaleraren mapa bat egite izan zen. Horrez gain, Curiosity roverraren eta aurretik Mars Exploration Rovers eta Phoenix lurreratze moduluaren arteko komunikazio lotura gisa ere erabili zen. Misioa Arthur C. Clarken omenez izendatu zuten. Bere 1978ko filmaren izena gogora ekarriz, Stanley Kubricken espazioko odisea bat. 2000 urteko abuztuan NASAk hautagaien izenak eskatu zituen misiorako. Aurkeztutako 200 izenetatik batzordeak Astrobiological Reconnaissance eta Basic Surveyor aukeratu zituen. Laburtuta, Ares. Aresi, gerraren jainko greziarraren omenez, baina izen hori erasokorregia zela eta aldatzea erabaki zuten.
zuen hori eskeniko niokenik izar bat? Guri. Ez. Ilargiaren alde iluna eskainiko liuke guri. Baina izarra Billie Holiday handiari, gaurko egunez jaiozen jazz kantaria, jazz modernoko kantaririk ospetsuena agian, bere deitura artistikoarekiko hitz jokoa den izenaz ere ezaguntzen, Lady Day, abesteko modu erabat pertsonal eta unkigarria zen bere ezaugarririk nagusiena. Robert Christgau kritikariaren ustez, paregabea eta behar bada mendeko kantaririk onena zen. Bestalde, Frank Sinatrak esan zuen, bere eragin handiena izan zela eta zalantzari gabe eragin garrantzitsuena izan duena azken 20 urteetako kantu herrikoi estatu batuarrean. 1972an Diana Rossek Lady Sings the Blues filmean antzezu zuen Holidayren lan autografikoan oinarrituta dagoena. Filmak arrakasta komertzial handia izan zuen eta Diana Rossek sari ugari jaso zituen. Southern breeze, strange fruit hanging from the poplar trees. Abesti hau ere berea da, Strange Fruit Time aldizkariaren esanetan 20. mendeko abestirik onena, baina ez da berak sortutako kanta ospetsu bakarra. Billie Holidayek God Bless the Child abestia idatzi zuen 1939an, hau ere 20. mendeko abesti honenen zerrendetan agertzen da. 3 aldiz grabatu zuen abestia Billie Holidayek berak, baina gerora jazz munduko musikari askok egin dituzte bertsioak, adibidez Freddie Hubbard trompeta jotzaileak. Eta Freddie Hubbard bera ere gaurko egunez jaio zen Indianan 1960ko hamarkadaren hasieratik bebop, hard bop eta post bop estiloak jo zituen. Bere tonu bereziak jazz modernoaren eta beboparen ikuspegi berriak sortzen lagundu zuen. Ze goxo abiatu dugun oporren itzulera hau, Tira, jazarekin jarraituta. Gaurko egunez jaio zen Mongo Santa Maria banan perkusionista eta orkesta zuzendari kubatarra izan zen, jazz latinoaren adierazle nagusietako bat. Hasieran Tito Puenterekin aritu zen, baina 1961etik aurrera bere taldeen buru izaten hasi zen, Jo Donato edo Chick Corea bezalako musikariekin, eta salmenta arrakastatxeak ere lortu zituen, ala nola Watermelon Man, Herbie Hancocken kantuaren bertsioa. Mongo Santa Maria 2003ko otsailaren bateko goizaldean hiltzen Miamiko bere egoitzan bihotzekoa jota 86 urterekin. Bere eriotzarekin 20. mendeko kubatar musikaren ospetsuetako bat desagertu zen, baita jazz latinoaren garapenean eragin handiena izan zuen kongeroa ere. Egin ezagun dantza pixka bat Santa Mariaren omenez. Baina gurera ekarri behar dugu jaza gaurko egunez jaio zelako Sylvain Luc 1975ean Baionan jaiotako jazz gitarra jotzailea. Egungo Euskal Herriko jazz musikaririk garrantzitsuenetzat jotzen dute askok. 9 urterekin Baionako kontserbatorioaren biolin eta txelo ikasketak hasi zituen, 5 urterekin jotzen hasi zen gitarra klasikoa lantzen segitzen zuen bitartean. 15 urterekin Bull Quartet taldea sortu eta berarekin 1982an Donostiako jazaldian sari bat erdietsi zuen. 2000. urtean Trio Su dirukotea sortu zuen eta horrekin talde honenari dagokion Victor du Jazz saria lortu zuen 2003an.
osasunaren mundu eguna dela irakurri dut nik, baina efemeride hauekin jazaren mundu eguna ere badela esan genezake. Tira, hori apirilaren 30ean ospatuko dugu, beraz goazen beste gai batzuekin, adibidez, bidaiekin. Jai egun hauetan non ibili garen kontatuko dizuegu, bai guk eta baita Josu Iztueta bidaiariak ere. Oraintxe bertan bizikletaz bidaia bat egiten ari da. Eta bizikletak aipatuta nola ez itzulia atzo hasi zenez txirrindularitzaz ere ariko gara. Gure entzulek galderak bidali dizkigute eta ni izango naiz entzuleen ordezkari. Guk erantzun egin beharko ditugu orduan, Inigo. Apirilak 7 ditu gaur entzuleok eta gu hemen prest gaude bigarren kafean ziklismoa hitz egiteko, bidaietaz hitz egiteko, pasioez hitz egiteko eta zuekin kafea goxo eta gustora hartzeko ongi etorri guztioi. Bigarren kafean zarete bai, naiz irratian. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea horbe gozu egunon. Aita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia egunon. Egunon! Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1157 du. Apirilak 7 ditu, goizak 10 eta 17 oraintxe bertan. Eta gu hementxe 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan entzuleok ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Entzuleok bai, giro hauetan abiatuko dugu gaurko Amongo Santa Mariaren sofrito kantuarekin eta pixka bat horrela dantzagiroan kokatuko gaituen kantu honekin. Eguraldi ona, udatiarra edo behintzat udaberri leun bero xamarreko da Euskal Herri luze zabalean eta tira baguk ere gorputza alaxi dugu oporretatik bueltatu eta dantzarako gogoz guazen. Gure txatean dagoeneko egunon, ze pereza! Nire maite duta da, zein ederra azken egun hauek berri eguna Iruñean, igartu beiti museoan sagarzukoa egiten, zaplaltzen sagarrak, eta atzo bazkaria terrazan lagunekin eguzkia hartzen. Gorka. Ederki bilizarazu, Eta gaur lanera, bizitza, zarda bizitza, horixe. Dantza ona 50ekoa, benga, ez zaitezte kexatu, Nik gaur nire telebista berrean ikusiko detitzulia. Ara hori baldeu, oire baldeu. Telebista berria erosi dezu, zeinek, Gorkak edo, bai? Gorkak. Egia esan bera dizut, Gorka, zure Instagrameko historietan ikusia nuen zure telebistatxo bat, eta ez dakit hori den berria,
Bueno, lehenengo erantzun hori den berria ala ez, eta gero esango dizut. Eta zituenetik indiokerrek pentsatzen dugu dio egun on gaztiak, zer moduz oporrak, guk ostegun arte jai. Zuek zarete zuek, alprojak. Berria utzi didate Diegorkak. Ados? Baina berria eta utzitakoa. Instagramen gauza asko ikusten ditutunik, Tira, maite dutekin hasiko dugu gaurkoa, mendik sabeletik mundura nahi alkortak dio portabenturatik, besarkada bana aizen bidia. Hore polita da, jendea non da binen kontatzea. Bai, konta eguzu entzuleoak emanen bidia lasai. Lanean gabe inuzente bakarra baldin bagara, baizu, jendea disfruta dezala. Begira, nik Portaventuran azkeneko zegoen nintzenean, Portaventuran megafonia sistema badaukate, eta musika jartzen dute, eta kepa junkeraren abesti bat jarri zuten. Bai, Eta Portaventurak jarraitzen du, nik igual, ez dakit azkeneko zuela 5 urte edo bizitatuko nuen, eta hor bazegoen, Mexiko inguru bat, kantina handi batekin, hor mariatxia jotzen. Honi ere orduan izan nintzen azken, Pero Polinesia izeneko beste inguru bat. Western estilokoa ere bai. Hola, estatu batuetako kialdeaz, Mendebaldea. Mendebaldearen, giroan. Far West. Horrek guztiak horrela jarraitzen aldu. Ez dakit. Bai, nik uste du bai, Ni aspaldien naiz izan, esango nuke baietz. Eta Txina eta holakoak, Dragon Khan eta horiek daude Txinan. Agian ez du Txina izena, baina estilo asiarreko, Txina da bai. Zein izango da orain Portaventuran dagoen, ez dakit euskaraz, atrakzio esaten da? Nola esaten da? Ez tio dituko elasai. Zein izango da dagoen, ez dakit? Jolas parkea da. Jolas parke horretako atrakzio, atrakzio edo horrela zirrara garrina, garai batean Dragonkan jarri zutenean zen besterik etzegoen. Gero atera zan beste bat norbait hiltzena. Hiltzen? Xambala da ezagunena, ez? Xambala norbait hiltzen hasieran, ez? Bai, ez da kitori esaten nik. Ez naiz oso jolas parkeen zalea, eta orduan. Ni ere ez. Ez ditut ezagutzen bereziki. Baina esango nuke Xambala. Bueno, gero egin zuten Ferrari Land antxe Portaventuran, eta badago horrela Ferrari enpresak babestutako. Ferrari enpresak bere jolas parke egin zuen. Ez, Portaventuran bertan Ferrari Land dago zona bat, Ferrari Land izana duena, eta horrere badago horrela handi bat. Ez dakit, zein den... Ni obsoleto geratu naiz gai horretan. Begiratu ingo dut. Bai, nik Xambalan uste dut, hildako bat egon zela duela urte batzuk, horren topatzen ari nintzen. Segurtasun horriren batek, haren gorputzarekin bat ondo eginez, eta horrelako zerbait gertatu zen. Klasiko bat bada Tutuki Splash. Hori bai. Bai, uretan. Eta hori da pixkat... Blai egin dateratzen zinean, handik. Hori da, eta igual Dragon Kanen hor txiribueltaka eta hor nahi ez duen jendearen zatere, pixkat atrakzio errexago edo leunago bat, hola maldan bera azkar xamar bat egin, eta uraren kontra txufri, eta hor busti egiten zara, eta bero dagonean, nahiko egoki izaten. Ere lagunei asko gustatzen zaie Furious Bako. Nik ez da hori izaten. Zer da hori? Furious Bako da, uste dut, 3 segundutan, 125 kilometro orduko hartzen dituen makina. Sartzen zara, eta segurako abiaduruan ateratzen zara, eta bada horrela adrenalina handia sortzen duen horietako bat. Ez zegoen hori zuen joan zinetenean, Furious Bako? Ez dit sonatzen Nik uste dut ez. Bueno. Ni joan nintzenean Felipe González igual presidentea zen Espainiara estatuan, ez pentsa. Gero kontatuko dizugu, akaso, gaurko saioa entzuleok dago, nola esango dizuegu. Asteazken buruzuri batean arratsaleko 9:30 afaria egitea pentsatzen dugunean bezalaxe. Osagai asko eta bide ugari, eta bide hori definitzen gabiltza. Beraz, gaur hitz egingo dugu ziklismoaz, gaur hitz egingo dugu bidaietaz. Akaso kontatuko dizuegu nun ibili garen egun hauetan, ze bakoitzak ere gure bidaitxoak egin ditugu. Denetarik izan dezake gaurkoak, etzazuela espero gaur mardulegi jarriko garenik ezerkin, ze pentsa. Gure gai mardulenak akaso ekartzen ditu Naia Alkortalez Garaik, eta dio, Portaventuran da diela, hauxe da giroa. Hauxe da, nolabait, abia puntua.
Gorkari ez zaizkio gustatzen jolas parkeak. Tira, lasai Gorka, beste noraitera joango gara. Zu lasai. Eta bai, hementxe diote, berdin nago dio nahiak. Berdin nago? Berdin dago. Berdin nago. Beraz, imaz de gutxi egin dute bertan. Xambala hori da, H eta H. Xambala. Egunon, dio eta brokosek, egunon guztioi. Bueno, basiko garagu maite dutak zuekin elkar banatzen, eta Julen Goikoetxe Arbegozok kontatu beharko digu zein den bere maite duta. Aipatu duzu, akaso kontatuko genuela non ibili garen aste santutan, eta, bueno, jai egun hauetan nik bidaietxo bat egin dut, Belgika aldean, Flandria aldean ibili naiz, Flandriako turra, ziklismo lasterketa ikusten, eta, bueno, lasterketa zaratago, nire maite duta da, azkenean 3 lagun joan ginen, behin ere elkarrekin bidaietu gabeak ginenak, eta autokarabana batean joan gara, horrek dakarren guztiarekin, dena elkarbanatzen da, 24 orduko elkarbizitza espazio txiki batean, zetzen horla sekulako autornein ikusten dien erdi kamio egiteko, autokarabana arrunt bazen, ederki, lotarako ondo, barruan egoteko ere erosoa, baina, bueno, azkenean, behin ere bidaietu ez duzun, jendearekin bidaiatzen duzunean, bakaso badituzu, ez dakit, zalantza edo duda horiek, elkar bizitza horretan, 24 orduko elkar bizitza horretan, zer moduz moldatuko ote garen, eta egia esan, oso ondo moldatu gara, lehen unetik, bidaia luzea izan da, egia esan 14 ordu dira joaten, eta beste 14 etortzen, baina bidaia ere eroso egin zigun, justu gainera, orain izpide izan dugun portaventuraz ere aritu ginen, beraiek ere aspaldi ez zirela joan, eta justu Paris zeharkatzerakoan Asterix jolasparkearen ondotik ere igaro ginen, eta ateratzen kontua, baina nire maite duta hori da, kalean harremana izan dezakezun jendearekin gero 24 orduko elkar bizitza bat egiten duzunean, eta dituzun zalantza horiek usatzen zaizkizunean, maite dut bidaia bat ondo ateratzea, ikusi ditugun leku eta ikusi dugun lasterketa zaratago, elkar bizitza ere ederra izan da 4-5 egun horietan, beraz, maite ditut horrelako bidaiak. Tira, jolasparkeak aipatu dituzuela Iker Laurobaren zeru tolesgarria bere bakarkako ibilbideko lehen diskotik jolasparke eutxa kantu hau. Ez hori zait burura eta kantu edarra da, Aurrik gabe dago aurren jolasparkea, txidistra luzea, zurezko kaiola, ondarrez betea, biok hemen biltzen ginen aspaldiak da. Zaldiko maldiko kolumpioetan dena geneukan gauero kulunkan biok. Nik maite dut, ez adaukat, gero kontatuko dute maite dut on modura, azken egunetan egin dudan hori nahi baduzue, baina nire oporraldiaren amaieran edo, igande arratsaldean, Iruñara heldu nintzen Pirinioetatik, eta antxea berri eguna ospatzen genbiltzan, milaka eta milaka euskaldun. Eta Gaztelur plazan nebilen, Garagardo eskutan, Tapia eta Leturia holtzan, eta giro paregabean, eta ikusi nituen, euskal estena kulturalean presentzia duten bi pertsona. Oholtzetan bertxotan aritzen den pertsona bat, eta oholtzetan musikan, kantuan ibiltzen den beste pertsona bat, espainol batuan ederki ari zirela izketan, aberri egunean Gaztelur plazan Iruñen. Eta egia esan amorru puntu bat eman zidan. Amorru eman zidan arrazoi askorengatik. Batetik baieztatu zidalako, batzutan euskal kulturan badagoela joera performatibo bat. Euskal performance bat badagoela. Espainol batuan gehiagitxo bizi eta euskera batu zein euskalkian oholtzak hartzen dituztenak. Eta pentsarazi zidalako etxigarria behar duela euskaldundu nahiean eta gure herriaren hizkuntza hau beneganatu nahiean dabilenarentzat ikustea, haren erreferente linguistiko eta kultural behar luketenek ere heltzen diotela nahi baino gehiago gaztelerari. Eta horrelako espazio, egun eta energia batean are etxigarriagoa iruditzen zait, beraz nire maite dut eza performazioari. Ezin dugu euskeraz kantatu eta espainolez bizi. Ezin dugu euskeraz
idatzi eta espainolez bizi, edo behintzat nik nahi nuke maskara hori kendu eta esatea, bueno, euskalduna naiz, kulturaren espazio honetan parte hartzeko, baina bestela espainolez ederki asko bizi naiz. Ze gezurra jakinda gero erabakiko dugu, zuen musika, zuen bertsoak, zuen literatura konsumitu nahi dugun edo ez, baina niretzat benetan mingarria da eta egia esan nahiko zartako hartu nuen, euskalduntasunaren ikur xamar izan zitezken bi pertsona horiek ari zirelako espainolez jota fuego eta nahiko min. Tarteka voces negarrez ez jakin ari batetik zintzilik ginela zintzilikan. Goiuri Zizarrandia zein da zure maite duta? Begira lehen aipatu dugu Artemis bigarrena misioa ilargia inguratzen aritu dela eta historia egin dutela, marka guztiak hautsi dituztela eta inoiz gizakia egon den urrunen egon direla. Kontua da, dakit espazioentzien kontu ofizialak edo espazioentzien aditu ofiziala bigarren kafean julen dela, baina egia da, julen zuzera horrelako kontuetaz eta gehien dakiena gure artean. Horrek ez duzen asko dakidenik, Baina gehien dakiena bai. Baina nik gaur julen gaia lapurtuko dizut eta... Ez da nirea gaia, Sei Goiuri. Eta gauzatxo bat kontatu nahi dizuet. Kontua da, aipatu dugu antxe ibili direla astronauta batzuk eta momentu batean NASArekin konexioa galdu zutela eta une horretan datuak biltzen eta argazkiak egiten eta ibili direla eta han topatu dute krater bat. Eta berreskuratu zutenean NASArekin konexioa dei bat egin zuten misioaren kontrolera eta unkituta eskatu zuten ikusi zuten krater horri Carol Weisman izena jartzea. Eta esango duzuen nor da Carol Weisman? Carol Weisman zen misio hontako komandantearen emaztea. 2020an hiltzena minbiziak jota. 46 urte zituela. Reid Weisman da komandantea misio honetakoa eta kontatu zuten dei horretan nahiko unkituta. Ez zuen Weismanek deitu, Jeremy Hansenek deitu zuen, beste astronauta batek, eta esan zuen it's a bright spot on the moon, ez? Ilargiako txoko argitxu bat da, eta gustatuko litzaiguke Carol izena eramatea. Kontatu zuten abiatu aurretik Weisman jaunak, Reid Weismanek, kontatu zuen bere emazteari diagnostikatu ziotenean minbizia, berak astronauta izateari utzi nahi izan ziola, baino emazteak ez ziola utzi. Emazteak esan ziola, jarraitu zazu, hau da, zure ametxak gure familiaren ametxa ere bihurtuena, eta jarraitu aurrera. Orduan, jarraitu zuen, eta esan bezala 2020an hiltzen astronautaren emaztea Carol Weisman zela pediatriako erizaina okerrez banago. Eta, bi alaba dituzte, eduki zituzten elkarrekin, eta kontua da 2023an eskaini ziotenean Weisman jaunari misio hontako komandante izateko, berak hasieran, ez omen zuen hain pozik hartu albistea, ez? Beldurre ematen zion alabekin partekatzeak eta ea zer gertatuko ote zen, eta kontatu zuen, berak pentsatzen zuela, atzera egiteko arrazoi bat izango zela, bi alaben jarrera hori. Kontua da, albistea etxean esan zuenean, alaba zaharrenak ilargi itxurako pastelak egin zituela, eta egin zizkiola itari eta santziola eta joan zaitez. Eta ordean, unkituta kontatzen zuen Weismanek ez, pentsatzen zuela atzera botatzeko arrazoi bat izango zela bere alaba, edo bere bi alabak, eta kontrara, izan dela aurrera egiteko arrazoi bat, ez? Eta, ez dakit ikusi duzuen, baino bideoa elkarbanatu du NASAk dei horren momentu hortakoa, nola astronautek deitzen duten lurrera eta esaten duten Carol izena jarri nahi diogu krater honi, eta benetan ederra da momentua unkigarria, niri malkoak
irten zeizkit, eta egia da aipatu dutela baita ere ez, zu astronauta gisa sartzen zarenean NASAn, ez dakit beste herrialdetako baita espazio agentzietan ere horrela izango dena, pentsatzen dut baietz, baina kontua da NASAn zu astronauta gisa sartzen zarenean, sortzen dela baita ere talde bat NASAko astronauten eta zientzialarien bikotekideen taldea. Eta hor, bueno, familiek elkar ezagutzen dute, eta baita egiten dituzte terapia modukoak, ze ez da erreza jakitea, zure emaztea, zure senarra, zure aita, ama, badoala espaziora, eta inoiz ez dakizu oso ondo, hueltatuko diren ala ez, eta bueno, sortu dutera horrelako familia bat, oso familia ederra, oso sare ederra sortu dutela, eta sortu zutela, eta Karol ere familia hortako kidezela, eta 2020an hiltzenean, taldeari, sareari ere, asko eragintziola albisteak, eraz, bueno, unea ederra iruditu zait, eta oso politia iruditzen zait pentsatzeak, baita pixka bat kursia izan daiteke, baina nola gizakia lurretik urrunenen dagoenean ere, horrelako gauzak dituen buruan, ez? Ja zientziaz aratago, zuk buruan daukazuna dela, zure emaztea, eta hori ederra iruditzen zait. Goizeko 10:37 dira entzuleo, kontatu dizkizuegu gauza batzuk gure aste santuari buruz, nik oraindik nire maite duta ezezkoa eman dut, dagoeneko kotillaren bat ari zait galdezka. Denbora kontua zen. Aizu, denbora kontua zen. palomita potearen stikerra bidali eta nortziren da. Pekatu, kontatu egiten da, pekatlariari pakean uzten zaio, behintzat eguerdik 12 iritsi bitartean. Ui, ama. Baina gero kontatuko dizuet, ze gustore ibili naiz talde zoragarri batekin, urbizitako kaiaka egiten, Sort inguruan, Katalunian, baita Hueskako Pirineoan, Espainian, eta tira, gero hartuko du hortarako tartea, baina beste bidai baten inguruan aritu nahi genuen gaurkoan, eta Josu Iztueta, etxeontako lagun, kolaboratzaile, bidaiaria, badabil bizilet hartuta, Espainiar lurretan barren esango nuke, eta nonbait harrapatu dugu, bizileta aparkatu, eta gurekin tartetxo hartzeko moduan. Josu Iztueta, egunon da ongitorri? Kaixo egunon, zeure. Bueno, ondo altzabiltza, non zabiltza, koka gaitzazu, non harrapatzen zaitugu, zertan, dagoeneko etapa abiatuta, edota erabaki duzu itxaron eta beranduxiago abiatzea? Trasteak biziketa gainean lotu, pixkat abitu, eta hemen erreka baztero baten, atzo teruletik atea, gaur Valentziako goildurretan, eta bihar Albazetea, zeurozko jende gutxi biltzen dan parajea. Zein da asmoa Josu, dagoeneko egun batzuk badira abiatu zinela, eta kilometro mordo bat ere egin dituzu, Tolosatik abiatu eta dagoeneko Valentziar lurretan bali mazabiltza. Bai, duela 10 bat egun abiatu nintzen, Tolosatik andoaina eta hor plazaolako trenbide zarretik, Leitza eta lekun berri irutzun Lizarran aparro herribera, eta gero Aragoian sartu, eta ninditut kilometro desente, eta ez dakit seguru, baina zazpiren bat kilometro laga mazkit. Hasieran euria, bustia, gero hotza, haizea, eta guain berriz gauetan presko, baina egunez eguzkitxo. Giro ona biziketa zibiltzeko. Aizu, bakarrik zabiltza edo argazkiren batean ikusi dugu, bide lagunen bat ere badabilela. Bai, gaur egun zaila dago. Kezur esatea, bakarrik abitu nintzen, bakarrik abitzeko eta nintzen, gero Unai Ugartemendia dia laguna etorrezan ireki lehen aste burua, Lizarraino, andoainen azaldu zitezkian, Berxara, Josema eta Raul, gero lau bat egun bakarrik genitun, gero Iker azaldu zan Darokan, atzo Teruelko mugan etxeratu zan, eta oain bakarrik nagoa behero. Baina zaila da bakarrik egotea, gaur gauean ere motozale alemaniar batzu banitun, kanpinean, ointxe taberna batean
herriko jendeakin naiz, bueno, bakardadea aukeratua dut, eta baino nahi bali mai jendeakin egoteko aukera dakat. Josu, hau inoiz uste dut aipatu dugula, osnartu dugu asko bidaiatzearen inguruan, bakarrik, lagunekin, norbait topatuta, momentu ematean gertatu zaizu bakarrik egon nahi, eta tira, gaur ere badut hemen konpainia, eta bakar xamar egoteko asmotan, baina ez du lortzen horrelakorik izan duzu, edo da gustora zabiltza? Bai, gustora nabil aukerako bakardea da, bueno, bakarrik ibiltzea inork zukin ibili nahi ez dulako hori izango azur asko tristea. Baina, bai, nik uste biltzen naiz bakarrik, seguru asko, 40 urtez gidari lanetan jendearen arduraken ibili naizelako, ordu nahi nire buruaren ardura, nun geratu erabakitzen dut, nun lo egin, zer jan, zenba kilometro orain, zenba kilometro geroxeago, bueno, askatasun totala izango nuke. Bizikletatek eman dezaken askatasunaren barruan, hau da, pisu guztia norberak eramatea, bueno, lastre bada, baina gero askatasuna handi bat ere bai. Hala ere, egunotan, goizean ere etapatxoa egiten dut, 60 kilometrola, gero Bazkalondoren, Euskal Herriko itzulia ikusteko aukerare badakat, teknologia posible egiten duelako hori, eta gero, bueno, iluntzeko akanpatzeko toki bat topatzen dut. Aizu, 700 kilometro aipatu ditugu, ez dakiguna da noraino joateko asmoa duzun, ez dakitzuk zeuk ere, azken konbertsazio izan genuen, bueno, Igone Mariazkurrenak Antxon Bantres bidaiarien txokoan, Lesotoren inguruan egindako sorasaldi zoragarri horretan, helburua erabakita etzen duela, akaso bai, akaso hau, akaso bestea, ez dakit zerbait argitu duzun, edo eta jarraitzen duzun pixka eta errepidari duzten erabaki dezan. Bueno, zalantza de gente izan itun, oso garbi neukan duela bilabete, iaz Ipar Lurmuturretik etxera eta nintzelako, eta horren bidai bat, horren bigarren zatia zan, Tolosatik Mauritaniako mugara joatea. Dena den duela hilabete tardi, ez dakit oso ondo, igual bizita sedentario eramateagatik edo lumbagoa jo nindun, artiztu gatuta honintzen, etxean 10 galtza jantzizinik, eta pentsatu nuen etzala behar bada egokiena oen Afrikara joatea, batez ere bakarrik joatea. Horregatik pentsatu nuen, bueno, Tarifaraino edo Andaluziako azken mutugeraino joango nintzela, badazpada ere tentazioak usatzeko pasaporte etxean utzi dut, eta hori egingo dut Tarifaldera joango naiz, gero bueltatu bezakit, beste 7.000 kilometromen inguruan egingo ditut, eta egian bukarako etxera bueltatzeko asmoa. Ez dakit, zein dira mugarriak bidetik, Josu esan duzu Valentzia aldean zabiltzala, noraino heldu nahi duzun esan diguzu, baina nondik igaro nahi, balda, bai ala bai, egun bat edo bi igarotzeko aukeratu nahi duzun tokirik edo zein da asmoa? Bai, bueno, hori Ander Izairrek bidaiari bat definitzerakoan esaten du, aitzaki bilatzen persona egokia behar dula bidaiariak, eta nik ere uzet hortatik desente dudala. Bai, bidean laguna nerekin etorri direna bisitatu ditut, eta baita ere beste laola Espainiar geografian solte dauden bisitak, ez? Arrazoi desberdinagatik, adibidez, Almunia de Doña Godina, hor Zaragozan dagoen herriska bada, herri bat, gare baten horra jende desente etorri zen, nekazal ingenieritza teknikoa egitera, eta horietako batzuk bertan geratu zian. Eta, bueno, horietako lagun bat bisitatu dut, Carlos Moneo, antxe, Almunia, mendela 40 urtearen jundako bat, ez dakit, adibidez, Albazetea sartzen naizenean, zenizaten hor beste ezagun batean bizida Roque de la Cruz, garai batean orbean ziklista izan dakoa. Eta, bueno, ez hola egunero, baina, bueno, astean behin edo, igual espero ez nauen lagun bat bisitatzeko autua egin dut. Eta, bueno, alde zauretik deitzen diet, eta etxanote dauden ez ditut baldintzatu nahi. Eta baiet, eta holaxe. Eta bien bitaten, hemengo erre txikietan, ez esango soziologia egitea, baina oso lurralde zabalak dira, oso jende gutxi bizi da. Teruel aldean, Teruel Guadalajara, Kuenka inguru honi deitzi diote Espainiar Laponia edo, eta bi arrazoigatik nagusiki, bata da oso temperatura hotzak egiten dituelako. Ustete
itxi zirela, eta bestaletik oso jende gutxi bizi da, kilometroko biztanle bat, 2 gehienez, ez? Orduan herri txikiak, Espaini ustua edo, utzia edo, astua edo, nola ditu, eta, olako tabernako eskorreta sartzen naiz, jendeak inegon, nondik natorren galdetzen diate, nora noan, zergatik, Kale ikuste dute beraien antzeko jubilatuan naizela, baina bizikleta kanpoan utzi duna. Eta haiek gehienak, kanpoan utzi dutena da traktorea, edo kotxea, edo taka igual. Orduan, niretzat hori bada herrialde bat, esaten dan paisajea eta paisanajea ezagutzeko modu bat. Eta bizikletak hori, inoiz komentatu dugu, zuen programan, bizikleta bat badela modu eroso ez dut esango dana gainan eraman behar delako, baina bai egoki bat jendearen gana gerturatzeko. Asko ematen du mugikortasun aldetik, eta baita, nolabait, momenturen batean biziletan nahi den tokian utzi, herriko plazaraino iritsi, irisgarritasuna handi ematen duen tresna da. Hemen Gorka galdetu digu, zer da ona, bakarrik bidaiatzea edo beti jendearekin, zure bakardadeak entzeko. Ni esiko naiz eta Josuk jarrai dezala, edo Julen eta Goiuri nahi baduzu bat egin. Gorka, bakarrik bidaiatzearen kontu horretan ere, betiko kontrasanak, askotan bakarrik zaudenean, igual bakarra pixkat gainera etorri eta norbait inguruan izatea eskertu ere egiten duzu, taldean zoazenean erabakiak hartzea korapilatsuagoa izaten da, norberak bere buruarekin, erabakiak ondo edo gaizki hartuta, ardura ere bere buruarekin izaten du, batzutan 2 edo 3 pertsona joan eta batzutan bakarrik egoteko gogoa izaten duzu, biziletan bazoaz, edo pirauan bazoaz, edo oinez bazoaz, aukera dezakezu, ordu pare bat ola atzetik eta zure bakardade horretan egitea eta gero taldearekin bat egitea, baina esango nuke oso norberaren araberako zerbait dela. Eta niri gertatu zait oso bakarrik bidaiatzen aritu denbora luzez, bidelagun bat topatu, jatorra, gustora egonarekin, baina era berean batzutan ari eskatu behar izatea izu, gaur lehentxeago abiatuko naiz eta bakarrik egoteko beharra edo gogoa daukat. Ez nuke esango erantzun bakarra dagoenik, uste dut norberak jakin behar duela hori neurtzen, aztertzen, eta tira, bere burua entzuten, intuizioak uste dut asko laguntzen duela bidaiatzerakoan, are gehiago, bakarrik bidaiatzerakoan intuizioa da, akaso gure zentzumenik, nolabait zentzumen dei geniezaioke, baliotsuenetakoa, eta jakin egin behar da. Esaterako gure energiakola zalantza duenean norbait onduan egotea gauza ona delako, segurtasun, helduleku, haundia suposatzen duelako, baina bakardade horretan hausnarkor eta egoteak ere ematen duelako asko, ematen diolako norberari asko. Zure bizitzaren unearen araberakoa izan daiteke, ez? Nik uste ez dagoela erantzun zuzen edo oker bat. Hobea da bidaiatzea bakarrik, hobea da taldean bidaiatzea, bikotean ez dago hor erantzun zuzenik, eta izan daiteke zure bizitzaren une batean ondo datorkizu zuri bakarrik joatea, edo beste une batean egian ez zara sentitzen nahikoa animatuta ez dakit, batzuetan bakarrik joateak ekartzen duen isiltasuna adibidez kudeatu ahal izateko, eta egian 5 urte pasatzen dira eta orduan eta gainera ez soilik kudeatu ezakezula, baizik eta behar duzula isiltasun hori, beraz, unean uneko ala ere, nik esan nahiko nik ez modan jarri da bakarrik bidaiatzearena eta solo trip eta solo travel eta entzule izango nieke ez sentitzeko gaizki ez badira ausartzen. Bakarrik joatera agian ez da zuretzat. Bai, eta edozaren gainetik uste dut horrelako gaien romantizazio, mitifikazioak eta batez ere baztertu. Espiritualidadea badago, norbera bakarrik bidaiatzetik asko zaratago ere, eta joan zaitezke bakarrik bidaiatzera eta zure espirituarekin inongo konexiorik eginez. Beraz, lausoa da erantzuna Gorka, baina tira, ea Josuk hau lurrera jeisten laguntzen digun. Iztu eta zein da zure iritzia, zein da zure esperientzia honi dagokionez? Bueno, 5 minutun kriston egipile esan dituzue. Bai, egia da, uste eta oso hausnarketa ona egin dezuela.
badago idealizazio mitifikazio bat norbera bere buruarekin da ez dakit zer, baina bueno, norberaren bere buruaren lagun honena izan liteke edo etxaia handiena ere bai. Bakarrik zoazela ez behar bat, ez dakit zulaketa bat, pintxazo bat, euraldi txarra, izea, gozea, kakeria, beldurra, oidana bakarrik zaizkizunen bikoitza izaten dira. Norbaitekin zoazenean, momentu honak konpartitzen dituzu, doble, sentitzen dituzu, eta marroiak edo txarrak erdi banatu egiten dituzu. Ez dakit, bai, gauza guztietan bezala idealizazioarena arriskutsua da. Biajatzea bera bezala, biajatzea bezala askotan esaten dugu gain baloratua dagoela, eta ematen du biajatzez zuenak ez dula mundurik, ez dula iritzirik ere, eta ez da horrela. Nik adibidez espiritualidadetik gutxi daukat, ikusi desente unoetan prozesiotan da, bueno, bakoitza penitentzia berera da bizitzen du, eta gama virginia pasatzen ateatzea, eta nik aldapan beti gora. Baina, bueno, nik uste romantizazioa arriskutsua dela, gero da, norberaren aldartea, batek igual aukeratzen du biajatzea egoera txarretatik atera eta bere burua topatzeko, eta bagoa eta topatzen du bere buruaren alde txarrago bat. Baina, bueno, hori ezakit, esan dezu egarbi, bakarrik joateak ez du esan nahi bakarrik zabiltzanik, bai noski basamortu total batean bazabiltza, baina ni geografia peninsula egontan nahi balimaet jendea topatuko eta nahi balimaet, jendeekin geratuko naiz eta nahi balimaet, luzatuko etapa edo moztuko etapa eta espero dut jendearen beharrik ez izatea laguntza egoera batean izan ere, edo istripu txiki edo matxura handi edo antzeko zerbaitegatik. Baina, bueno, hemendikan etxeak ikuste ditut, orain txertan errepidean tarteka kotxe bat pasatzen da, ordu edo, bueno, bai, hasta, earkin hau. Eta telefona daukat, eta orain daukaten tresna honek posible egiten du, orain egiten ari garena, eta baita laguntza eskatzearena, eta bai gaur gauean, nik ez ditutu normalean egiten, baina bideo deiak egitea, bakardadearen alizateke, atea bizikletakin, bota telefonoa, bazterrea, eta segi bakarrik, nahi aina. Bai, eta egia da telefono dei batek bakardadeare asko aldatzen duela, edo asko gutxitzen duela, ez dela soilik bakarrik egote hori, askotan telefonoak ematen digula gaur egun oso konektauta egoteko aukera, eta txakalaldi momentu batean, txakalaldi emozional momentu batean, lagun batekin ordu erdiz telefonoz hitz egiten egote horrek Josu, erabat aldatzen duela nolabait aldartea eta norbere barrua, ez? Bai, dudari gabe, garai batean gogoratuta nola ibiltzen ginen, azken deia egin, igual zeutatek, Argeliara jun, hilabete osan deirik ez, berriro bueltatutakoan lehen kabina zeutan zegoenean handi deitu etxera, etxean geratzen zanaren zat eta porai biltzanen zat ere, bestelako egoera bat zan. Askotan romantizazio horretan, ez da GPS-ari, telefonoari, leporatu zaizkio, eskekao, teknologia ez da lehengoa, eta hori behin Roger Blasco galdetu zion Julio Villarreal izan zion, que pena, no, ahora con toda la tecnología, eta Julio que izan zion, no, cuando sales en el velero, tiras el teléfono al agua y ya estás como hace 100 años, eta hori egia da. Osea, hainbesteko, teknologiari olako gorroto ez, baina, eske, claro, dana sistema kontrolatuta gatzauzkat ez dakizertzen, utzi telefonoa etxean da probatu, kontuatuko zea, orduan kontuatuko zea zer den benetako bakarradea. Edo bestela da, telefonoa eukita arazo, bateria arazo edo kobertura arazo bategatik, erabat isolatuta gerak, hori ere probatu liteke bai, hori ere probatu izan dugu. Eta hori bai dela, zaurgarritasunaren muga gu gaur egun oso itua gaudelako, telefonoz ointxezuek egin dezuen bezala gaur goizean, eta ointxe egiten ari garen bezala, orain. Zalantzarik gabe. Aizu Josu, amaitze aldera, utziko zaitugu laizter pedalei ekiten, eta aurrengo asteetan ere, bide luzea egingo duzunez hartuko ditugu tartetxoak, baina zer daramazu biziletan, hasteko bizileta elektrikoarekin, edo elektrifikatuarekin abiatu zara, edo klasikoarekin, eta bestetik, alforja batzuk dozena, erdi bat alforja edo nolabait pilatu dituzu biziletan, zer da gainean daramazuna?
Bai, traste gehitxo agian, baino nahiagoet kilo pare bat sobran ematea, horrek lasaitasuna, askatasuna eman behar badit. Adibidez, bizikleta da biharren eskuko, 300 € erosin bizikleta bat oindala 10 urte, elektrifikatu dit lagun batek, beste 200 euroko kit batekin, beraz, bizikletaren 10 kilo, berezka 11 kiloi, beste 8 kilo, elektrifikatuta 21 kiloko bizikleta da. Hori, esango genuke bizikleta besterik gabe. Parrilak aurrean datzen ditut, atzean 2 zakuto alforja, eta aurrean beste 2. Pixua banatu dut aurrean datzen, zen bestela atzeko kurpilan gauza gehiagik kargatzeak dakar, kubiazta gaztatze gehiago, eta baita ere oso deskonpensatuago ikiberakotan dala. Bai, gainera, Josu, elektrifikazio sistema horretan uste duzuk gurpila bera duzula motorduna eta horrek ere egiten du atzeko gurpila, pixu desenteko gurpila izatea, berezia desorekatu xamar badago bizileta abiapuntu. Hoi da, bizikleta berez elektrifikatua daudenak pedalierrean edo darama motorra, orduan 4 kilo horiek erdian daude eta kasu hontan ja atzera pasa ditugu. Eta orduan, pixkat nire kasuan, ekipajea damakit 20 kilo, nire arropak, dendak, lotako gauzak eta iranak, eta gero, aurrean daramat, sukaldea eta janaria eta trasteo diguzia, edo botikina eta erramientak eta horiek. Nik esango nuke aurrean daramaten 8 kiloko pixu hori, 2 lagun etorrita ere berdinalitzatekela, sukaldea bat nahikoa da, kazuela bat nahikoa da, botikina bat nahikoa da, errepuestoak ere bai. Hori izan diteke bakarrik, 2 lagunen, 2 edo gehiago bidaiatzaren aldea, bizikletaz, badaudela gauza aman komunak, pixu berdina, norberaren zat bakarrik, edo banatzeko modukoa. Eta gero, komentatu bezala, lauzakuto jarritakoan, aizeak atzetik jotzen duenean, Aragoian aizea hundiak izan ditut, ia 80 kilometro duko aizeak, atzetik jotzen duenean oso ondo, baina norabide aldatzen mazun errepideak, saietxeko aizeak bela efektu izugarria egiten du, eta arriskuare badago. Iretzateke, aize handia dagoen egunean, bi kurpil lentikular ematea bezala, horrek egiten duen bela efektu horrek arriskua sortzen du, baina, hango aizea pasa ditut, eta bain buru barruko aizea bestik ez Aipatu duzu aizea albotik jotzearen kontu hori, eta uste dut Julen zer horrek horixe galdetu nahi zeniola, ea alboko aizearekin eragin ote zuen, ez? Bai, hori nintzen pentsatzen, aipatu du Josuk, aizelekuetan ibili dela, eta nire artean josaten nuen horrelako kiloak, eta esan duena, atzetik jo ezkero, hainbestean aurretik jotzen badu ere, motorrarekin, motorraren gastua kaso gaundio izango da, baina egingo duzu poliki bada ere aurrera, baina albotik jotzen duenean, hor Josu esan duzuna, bizileta ondo kudeatzen ikasi beharko da, eta ez usteko aize kolpeekin ere, une esturen bat edo sustoren bat hartzeko arriskua. Kaso Julen, egunon. Ziklismo eta zoze badakik, aurrikusi badean arriskua dia, ez? Berdin, aizea baldin badabil saietxetik eta errepidean kamioa pasatzen bada adibidez, kamio horrek egiten dizu momentuan, kamioaren 18 metroko luzerak egiten du aize babesa, tarte batean, 3 segundu, baina berriro kamioa pasanean saietxetik jotzen du berriro aizeak, ez? Orduan, kaolakotan aurrikusin behar duzu zer datortizun. Bestela, susto hartu liteke, erorketa matere bain noski, baina, horretan oitu xamarra gaude, baina batzutan neurriak ez da nahiko izaten. Nik ez de sustorik izan baina arte, baina aize errotak edo aize generadore horiek, sorgailu horiek ikusten ditunean martxan, izaten hor aldeotan kurba egiten dudanean, ojo argi, etorren ditekelako saietxetik, espero nuen aizea, klar. Josu Iztueta, hautzigo zaitu pedalei ekiten eta esandakoa, aste hauetan hartuko ditugu tartetxoak, oraindik bizpairu astetan ibiliko zarata, beruntz, ekialderuntz edo mendebalderuntz, gero berriz ere goruntz, beraz, hartuko ditugu tartetxoak, zaindu zer horri, eta gozatu jendearekin plazetan, eta bidean topatzen dituzunekin, bakardade eta ez bakardade dantza horietan.
Bale da, nire esker, zuei, nahi duten arte. Aio. Agur. Entzuliok, bai oso eta agurtu berri dugu, bizileta hartuta hortxe dabil, Iberiar Peninsularena aurrera tatzera, edo hegoalderatik parraldera, esan da bezala, eta berarekin gehiago egoteko aukerari izango dugu, esan da bezala datozen asteetan, baina azken ordukoaren bile salto ere egin nahi dugu, gure estudio zentraletara, Iraia Kambra, egunon? Egunon, azken ordukari helduko diogu. Lab sindikatuak alokairu greba kanpaina abiatu du alkiler seguro enpresak kudeatutako etxe bizitzetako maizterrekin batera. Ekimen hau Espainiako maizterren sindikatuen konfederazioarekin koordinatuta jarri dute martxan, eta helburua maizterrak antolatze eta grebarako deialdiaren berri ematea da. Labek salatu duenez, enpresa horrek negoziazio eredua absuzkoa da, eta ezingo du halako grebari jasan, horregatik hartarazi du bere jarduera berrantolatzera behartuta egon daitekela. Sindikatuko kideek etxe joko dute datozen asteetan maizterrei informazio emateko eta antolakuntza sustatzeko. Laben arabera grebarako deialdia ez da kasualitatea, baizik eta urtetako salaketa eta gatazken ondorioa. Salatu dutenez, enpresak hainbat praktika irregular erabiltzen ditu, besteak beste, legez kanpoko ordenketa kobratzea, aseguru eta hornidura jakinak inposatzea, edo etxe bizitzak bisitatzeagatik dirua eskatzea. Kanpainaren lehen urratsa izango da alkiler segurok Hego Euskal Herrian kudeatzen dituen 500 etxe bizitza baina gehiagotara joatea, estatu mailan berriz 16.000 etxe bizitza inguru dira. Sindikatutik azpimarratu dute egoera horrekin amaitzeko bide bakarra borroka kolektiboa dela. Hauxe oraingoz, aipatzeko daukaguna. Eskerrik asko Iraia Kambra, eguerdiko 12etan informazio gehiago izango dugu hementxe naiz irratian, eta guk aurrera egingo dugu, eta aurrera egiteko, nolabait gaia aurreratuko dizue, honako sintonia honek. Goiuri pozarren dabil, bigarren kafean ziklismo zitzingo dugulako, bai ez Goiuri? Bueno, kontua da, nik asko ikasi dudala azkeneko urteetan, eta aurreko batean kontatu nizuen nola bazegoela ezagun talde bat txirrindularitza hizketan, eta nik hortxe burua sartu nuen elkarrizketan eta Primoz Roglic aipatu nuen, eta bai, hortan ere arrazoi duzu, hobeto Primoz tal, ez dakiz zer, eta nik esan nuen, begira, zenbat ikasi dudan nik naiz irratian. Primoz Roglic da itzuli ontako favorituetako bat, eta atzo etapa garaipenetik urrun xamar edo esango dugu, akaso bere denbora azkenean etzela espero ziteken bezain ona izan, baina gerora iritsi ziren beste favoritoen erreferentziak ikusita, atzoko garaietako bat bada Primoz Roglic eta Bora taldea, benetan lan ona egin zutelako eta bi gizon kokatu zituztelako indartsuenen artean. Nolabait guztiak kokatzen hasteko entzuleok esango dizuegu bigarren kafeko entzuleak badakiula etzaretela erabat akaso ziklismo zaleak, behintzat denak ez, eta beraz saiatuko garela itzulia egiten, baina kafe zaleentzat, ez ziklismo zaleentzat. Nolabait bigarren kafean zuten duzuen hoientzat, akaso gaurkoa daukera ziklismoarekin konektatzen hasteko. Egun hauetan gure errepideetan izango den ikuskizun eder hori, nolabait zertxo bait gehiago ulertzeko, kokatzeko, eta lortzen badugu zuen grina piztea, hobe, are hobe. Eta noski entzuleok, zuek galderak egin nahi badituzu, guk gustora erantzungo dizkizuegu. Zuen galdera izan oso inozu edo inozu ez, baina oso ez jakitun edo izan oso zehatz nahi duzuenetik hariko gara. Baina nolabait kokatzeko Euskal Herriko itzulia bada atzo abiatu zen eta larun batera bidean gure errepideetan izango den lasterketa bat. Goi mailako txirrindularitza biltzen duena, zer esan nahi du honek? Ziklismo lasterketek izaten dutela beraien puntuazioa nolabait esateko, eta Euskal Herriko itzulia badago iaia maila gorenean. Frantziako Turra, Espainiako Vuelta, Giroa, monumentuak alde batera utziko bagenitu, pixkate ondoren dagoen goi mailako ziklismoaren liga horretan. Eta urteak dara matza hemen munduko ziklista honenak ikusi ditugu beti, eta ikusten jarraitzen dugu egiari zor, badira bi izena handi,
Tadej Pogačar eta Jonas Binego, aurten itzulian ez daudenak, baina oso ziklista onak dauzkagu, eta ikuskizunerako osagai guztiak. Akaso, itzulia nolabait kokatuta, eta etapetan jokatuko den itzulia kokatuta, Julen kontatu beharko diegu atzo, Jonas Binego eta Tadej Pogačarren itzal horretan kokatzeko moduan dagoen ziklista gazte batek erakustaldi eman zuela eta baieztatu zuela joan den urtetik edo espero genuen zerbait, Paul Seixas bazela nolabait goi mailan kokatuko zen tipo bat. Zalantzari gabe, itzuliaren atarian aipatzen genuen, ez? Tadej Pogačar eta Jonas Binego espaldima daude, ikusgarriagoa izango da, estuago egongo dira gauzak, eta atzo, 14 kilometro erlojuaren aurka egin zituzten lehendabiziko egun horretan txirrindulariak, Bilbon izan zen etapa hori, nolabait esateko entzuleak kokatze aldera, lehendabiziko 3 kilometroak Madlangora egin zituzten, ondoren Bilbo alderako jeitxiera eta ordekako kilometro batzuk, eta azken kilometroaren barruan, bazuten, hor Gasplaza inguru horretan, uneko 15-19 inguruko penditzak zituen igoeratxo bat, eta han amaitzen zen. Zuk esan duzu, Paul Seixas, Frantziarra 19 urte, juniorretan erlojuaren aurka munduko txapeldun izana, eta nolabait ere, ordura arte, bera irten bitartean, helmugantze duen erreferentzia guztiak hautsi, eta 17 minutu eta 9 segundoan osatu zituen lanak, ordura arte denborarik onena zeukan Primoz Roglic'i minutu erdi atera zion, eta gero bazegoen, ez? Beste eztabaida bat, itzulia irabazteko, kasik Seixasekin batera favorito nagusi ziren Juan Ayuso eta Isaac del Toro izango ote ziren gai, Seixasen denbora horietara hurbiltzeko, ez ziren gai izan, eta akaso, Paul Seixas atzorako favoritoen artean bageneukan, akaso espero ez genuena zen horrelago diferentziak zabaltzen. Ezpairik gabe, gure tertulia, gure solasaldi honetan bat egingo du ziklismo zale den eta gurekin azken asteetan ere hementxe dabilen Xabi Arrieta berak. Xabi, egunon? Egunon zuei. Zuk ere zen espero atzo Seixasek alako diferentziak egitea. Akaso garaipena aukera bazen? Espero ez, baina irakurri nuen hainbat egunkaritan gerta litekela olako zehose, enuna espero zan Ayuso eta del Toro hain urruti egotea. Bai agian segundu gutxigatik, baina horra aipatu zuten haizearen kontua edo zegoela edo horrelako zuze, eta hasieran ateazinak asmatu omen, eta Paul Seixasen eta Peio Bilbao eta horrelakoak denbora hobea egin zuten, landa eta berando ateazenak baino. Bai, Roglic berak ere, lehen txeago aterata oso denbora ona egin zuen, eta egia da, baizearekin asmatze horretan, zegoela zerbait. Entzungo dugu Seixas, Goiuri, eta segituan erantzuleren baten galderarik baute dugu. It was perfectly planned. I think I was in the right hour. I did the right pacing. The team did a really good job about it. My legs were really good. We were well prepared. And today all this work paid off. Tira, aukera hona egin genuen haizearekin, jakin genuen ze momentutan atera, oso pacing hona egin genuen, alegia, kilometroko erritmo horretan, nolabait esfortzuaren banaketan ere asmatu genuen, pentsa, Seixasek lehenengo mugarrian, denborarik onena ezarri zuen, naiz eta egontzen mendiko sari nagusirako, lehenengo mendatetxo horretan mendiko sari nagusia zegoelako, saiakera egin zuenik, Bauke Molemak atera zuen atzo aipatu genuen, eta gainera gero Gorka Izagirreke aipatu zuen, ez? Bizileta normala, abiatu eta ziztu bizian lehen 2 kilometro terdi horiek egiteko, eta guztiz ere, Seixas, denbora berean, baina euneneko batzuk aurretik, zegoen. Molemak eramango du noski, mendiko maiotak aur, baina berez, Paul Seixas berari dagokion maiota da. Bueno, dena ondo ateratzen eta egia esan, paid off, ez? Ordainduta edo nolabait egindako esfortzu, analisi hori guztia ere, horrek guztiak merezi izan zuen eta merezi urterekin Seixas itzuliko lehen liderra dugu. Goizeko 11 eta 9 minutu Goiuri eta ez dakit galderarik bote dugun hortik, ze nahi dugu beste giro batzutan kokatu. Bale, galdetzen digute. Entzule bate galdetu digu, ea itzulia ze motatako ziklistek irabazi ohi duten eskalatzaileak, kontrarrelogistak edo konpletoagoa dierenak. Ados, venga, ni hasiko naiz eta nahi baduzu borobildu. Esango nuke batetik ziklismoa aldatu egin dela. Duela 20 urte kontrarrelogista, espezialista, erlojuaren aurkako espezialista eta eskalatzaileen arteko nolabait arrakala zabalagoa zela, gaur egun ez direla horrelako hainbeste ziklista. Eta badira, esaterako, Mikel Landa aipatzen dugunean, Mikel Landa eskalatzaile soia da. Ez da ziklista kompletua. Ez
ez da ziklista bat esprinean, klasiko batean, ailegara batean bereziki azkarra izango dena, ez da ziklista bat erlojupeko batean errendimendu ona emango duena, naiz eta atzo oso erlojupeko ona egin zuen. Orokorrean ziklismak, Mikel Landak dozka 36 urte orain, orokorrean ziklismak egin du beste espazio batzuetara, askoz osoagoak diren ziklistetara. Adibidea, Tadej Pogačar, munduko ziklista honena eta ziurrenik historiako ziklista honenak irabazi ditzake oso espezialistentzako klasikoak, arbideko klasikoak, irabaz ditzake Frantziako turra, irabaz ditzake erlojupekoak, esprinak, bueno, pixka ziklismoa zentzu hortan aldatu egin da eta atletagoak dira, da garai batean 50 kilorekin oso eskalatzaile eta 80 kilorekin oso potentziazko erlojuaren aurkako espezialista zirenak baino. Eta galderaren muinera itzulita, ze ziklista motak irabazten du? Denetarik izan da, itzuli irabazi dute eskalatzaile hutsek, gure errepideak oso menditsuak dira, eta nahi gabe ere, beti dode mendateak hemen, naiz eta, bueno, duela urte gutxi Rigoberto egin zen bideo batean, ze demontre egiten dabien antolakuntza hau, dena esprinean, dena beraka, dena non dauden mendateak, Euskal Herrian gaude eta zer gertatzen da hemen, bueno, salbuespen batzuk salbuespen, orokorrean, ibilbidea menditsu izaten da. Horrexegatik, izan behar du ziklista batek mendian ondo moldatzen dena, erlojupekoan oso ona izan gabe ere Euskal Herriko itzulian molda zaitezke, baina batez ere ziklista oso xamarra, nolabait maldan behera, errepide estuetan, enbutuetan, ailegaeratan, gainsariak egon direnean, hau ere azaldu behar da, batzutan helmuga lerroan irabazteagatik ere, segundu batzutako gainsari bat egoten da, sailkapen nagusian nolabait ken 10 segundu egin dezakezu, eta horrek ematen dizu, oraindik ere aurrera egoteko aukera. Beraz, oso eskalatzaile, baina bestelako giro horietan moldatzen ez den ziklista batek, nekez irabazten du Euskal Herriko itzulia. Ados, Julen Xabizok zerbait esateko edo galdera gehiagorekin? Ez, hori eranzteko zer nik bintzat. Botakizu beste galdera bat, beste entzule batera. Norak galdetzen du, zergatik esaten da, itzulia dela egutegiko lasterketarik gogorrenetako bat, turra bezain luzea ez bada? Bueno, egia da... Itzuliak irauten ditu? 6 egun. 6 egun, eta turrak 21 bat. Kontua da, Inigo aipatu duenaren bidetik, ibilbideak ere egiten duela gogor lasterketa. Esan nahi dut, aurtengo etapen perfilei begiratuta, 3.000 metrotik gorako desnibel metatuak diren etapak dira. Horrek esan nahi du, antzulek 3.000 metro entzundak kaso ez dute neurria jarriko, baina mendiko etapa gogorrek turrean eta izaten dituzte 4.000tik gora. Beraz, horra gerturatzen da. Euskal Herrian badakigu, errepideak lautada egon badago, baina antolaguntzak ez du lautada gehiagirik sartzen. Esan nahi dute mendate inguruak, ibilbide gora beratsuak, gaur esate baterako, Nafarroan, Mendukiloko Kobazuloan amaituko da, horren aurretik igoerak, jeitsierak, errepide estuak. Nik uste dut gogortasuna gehiago dela Euskal Herrian ez daukagu Frantzian Alpeetan dauden 20 kilometroko mendaterik, baina uste dut gogortasuna gehiago eranzten duela horrek. Ibilbide gora beratsuak, ibilbide urduriak eta zentzu horretan, baina olen esaten zunaren bidetik ez, itzulian ondo ibiltzen diren ziklistak dira, ziklista orekatuak, hau da, ibilbide guztietan ondo ibili edo bintzat defenditzen direnak, eta gero horrez gain, lasterketaren egoerak berak ere, horrelako errepide urdurietan, horrelako ibilbide urdurietan, askotan taldekiden laguntzari gabe geraraztea ekartzen du, beraz, zentzu horretan ere, itzulian ondo ibiltzen den ziklista izaten da normalean, taldearen babesi gabe ere, bere kaxa ondo moldatzen den ziklista. Eta lare honi gehitu bertzaio, Frantziako Turra, Espainiako Vuelta eta Italiako Giroa, 3 asteko edozin lasterketa gogorragoak direla, nolabait lan edo neke metaketaren ondorioz soilik, eta gainera oso mendate handietan murgiltzen direlako. Oso galdera hon bat iritsi zaigu. A ber, ez dakit zuek jakingo zuen erantzute, baina jartzute, kaixo talde, txirrindulariek paisaiaz gozatzen aldute, ala gehiagi sufritzen ari dira horretarako. Segun zeinek... Nik esango nuke, disfrutatzen dutela, ze mundialetan da, behintzat, azken urteetan, ateraia bastante txirrindulari esaten, igual, mendi bat igo eta paisai oso polita zela. Ez dutela hainbeste disfrutatu, sufritu edo irabazi behar zutelako, baina gogoratzen naiz, azken Espainiako bueltan edo orain dela 2 urte, arazoak egun zela erretzeako paisaia dena erreta zegoela, pena zela jendea ez egotea eta dena erreta egotea. Ordan bai fijatzen direla bintzat,
inguruan nola da bien. Bai, egon daiteke oso itxuta iristen denik, baina orokorrean, bai, zerbait bai, eta gero, etapa batek, 4, 5 edo 6 ordu irauten dituen horretan, momentuak eta momentuak ditu, eta badira momentu batzuk non itxu gurpilari begira egon behar duzun, eta aurrekoari begira, baina beste momentu batzutan, lasterketa lasaixiago doa. Historiari buruzko galderak ere egin dizkigute, hau da ez edizio honi buruzkoak, pixka bat historiko... Saiatuko gara, Google-i begira. Galdetzen digute, gaur egualdi ona dao, baina noizbait eguraldi txarragatik etapa bat bertan bera gehatu da? Azken urte hortan nik ez dut esango nuke, baina egonda etaparen bat moztu behar izan dena. Ez, egon zen eroriko masibo uran. Baina hoi euri gabezan, Hori gabezan, hori egon zen eroriko bat, Mikel Landak idatzen zuen jaitsiera hartan Renko Ebenepoel erori, Primoz Roglic erori, Jonas Binego erori, mina hartu zutenen bat ziklistek, uste dut horrek ere suposatu dela gero zigor moduko bat ere, horregatik Binego eta bestelako ziklista batzuk ez dira itzulian, eta orduan errepidea ambulantziari gabe geratu zen lasterketa, eta lasterketa neutralizatu egin behar izan zuten. Pentsa, nik egin nituen 15 urte Euskal Herriko itzulian speaker lanetan, eta hori egiteari utzi nion, etxe honetan, naiz irratian, itzulia kontatzen hasi ginenean. 20 urtetan, behintzat itzulia oso gertutik jarraitu dut, nik ez dut buruan horrelakorik, iraganera begira akaso egongo da, eta akaso gogoratzen ez dudanik ere egongo da. Aipatu duzuen gertara horren arira, duela urte batzuk argitaratu zen, 1973an, bigarren, 1973ko edizioko bigarren etapa, pirilaren 10ean jokatu behartzena, Durango eta Mungi artean, 185 kilometroko ibilbidea zuten, baina egun hartan, errepideko hainbat leku, batez ere, mendate inguruak eta erabat elurrak hartuta zeuzkan, eta antolakuntzak horren aurrean elurraren ondorioz, bertan bera utzi zuen, esan dugu, 1973ko edizioko bigarren etapa hura. Ados, nik hartainoko memoriarik ez daukat, baina tira, hemerotekak erantzun digu. Venga, jarrituko dut? Bai, noski. Talde handiek kontroletan dabe lasterketa, ala hemen sorpresa gehiago egoten dira beste lasterketetan baino. Nik sorpresaen alde egingo. Bai. Ez hain sorpresa, baina ez da turrean bezala, alde batetik Pogačar eta alde batera utzita, egia esan, lehenengo etapan pronostiko bat egiten baduzu, ia dena beteko zaizu, erorikoak eta baldin badaude, eta itzulian betiago baten bat, sartzen dela podiumean, beti sartu izan da Izagirre, ez da oso favorito izaten, kale kinielatan, baino, betiago baten bat arrautzak ikutzen esan dezakegu. Bai, gertatzen dira bi gauza batetik, taldeak zertxo bai txikiagoak dira, 7 ziklistako taldeekin aritzen dira taldeak hemen Euskal Herriko itzulian, horrek esan nahi du, segituan ziklista bat galdu ezkero, erorikoren bat, osasun arazoren bat, liderrak berak, 5 gizon besterik ez dituela. Bestetik, errepideak oso estuak dira, hemen ailegaerak, mendatetarako sarbideak, Donostiako klasikoan ere beti ikusten dugu ez, Murgiltor txontxorrera sartzerako horretan, badagoela ez, bihurgune bat, zubi estu bat, eta horrek egiten du askotan taldea antolatzeko ere, zailtasun gehiago izatea. Denboraldiaren unea ere, lasterketa garrantzitsua da oso, baina era berean, badago askotan talde barruan, igual disiplina do jerarkia aldetik dantza gehiago, batez ere azken urtetan ikusi ditugun bizefalia eta trizefalia horietan, turrean akaso beste tensio batzuk sortzen dira, eta azkenean gauzak bideratzen dira, eta itzulian, ez hainbeste, ikusi behar dugu itzuli honetan esaterako, Lidl Trek taldean, Matias Eskelmos eta Juan Ayusoren artean, zer gertatzen den, berez favorito paper horrekin etorri da Ayuso, baina atzo erakutsi zuen Eskelmosek indartsuago dagoela, batzutan kontrol horiek eta taldearen jarrer horiek ez dira, nolabait, Frantziako turrean edo bestelako lasterketetan igual ikusten direnen parekoak esango nuke. Eta gero batez ere, ibilbide motak eta orografiak ere uste dut horre eragin handia dutela. 7 urteko entzule batek, 7 urtekoa ez da entzulea, bere ama da entzulea, baino bidali digu bere semearen galdera. Galdera serioa, Martinek 7 urte dauzka eta galdetzen du, ea ze bazkalduko duten gaur txirrindulariek. Bazkaldu zute, bazkalduko, zirtera ordua, arratsaldeko ordu batetan izango dute. Horrek esan nahi du gosarian, orokorrean, oraindik nahiko nutrizio doktrina klasikoetan aritzen direla, alegia pasta jango dutela askok, pasta, arroza, karbohidrato iturriak,
Eta gerora norberak izaten ditu bere... Etapan zehar barrita asko eta gel asko. Bai, hori bai, etapan zehar... Eramaten dute behaien ordutegia, noiz jan, eta alarma, eta behaien ziklo konputadorean, ematen duten makinatxoan alarma saltatzen die, eta orduan jan behar dute, eta horrela ezek bat karbohidrato eta osasun kontuak hor ja ena izan ditua, baina hor etapa bakoitzean badukate beraien abia puntua eta zer jan. Bai, eta kontu honek behar, ziklistatek etapa batean 3.000, 4.000, 5.000 kaloria konsumi ditzakela, eta horren pareko ingestak ere osatu behar direla. Gosarietan, batzuk zerealetara jotzen dute, jogurrak ez dira gauza misteriotsuak izaten, baina bai, batez ere karbohidratoak hartzen dituzte, eta gero errepidean aipatu ditu Xabik barritak, gelak, egia da, badirela nolabait digestiorako eta urdaiaren osasunerako nahiko elikagai traketxak eta batzutan bestelakoak ere izaten dira, eta naiz eta oso kirol sofistikatua izan, euskal pastel batzuk pastelerian erosi eta ziklistek hor janditzakete bidetik, hori oraindik gertatzen da eta egiten da. Kroasanak eta hori da, azukrea, hidratoak, hori guztia oso azkar konsumitzen ditu ziklistak errepidanari den horretan, eta horrek gerora bestelako karbohidratoekin, esandakoa zerealak, pasta, arrozarekin, glukogeno oinarriak osatu, eta horiek epe luzeragoko energia ematen diete, gerora egoten dira, kafeina suplementoak, geloietan egoten diren azken uneko bizigarriak, eta azken urteetan teknologiak edo zientziak erakutsi die, eta hau gero eta gehiago gertatzen da, nolabait, enkurtido ospina edo pepinillo ospina, benetan karranpak dauzkatenean eta ematen diolako zelularen energia sortze prozesu horretan alako bultzada, eta gero eta gehiago horrelakoak dagoeneko pepinillo pote hartu eta edan beharrean formato, kirol elikadura formatuan ere agertzen dira, uste baino gehiago konsumitzen dira gaur. Bueno, nik uste Martinek txirrinduleri izan nahi duela, beraz Martin, esan amatxori euskal pastela erosteko. Hori da. Eta pepinilloak. Eta pepinilloak. Zuen interesei buruzko galdera bat badago hemen. Zein izan dan zuentzat, zuen ustez, ediziorik zirraragarriena? Nik erantzungo dut lehenengo, niretzat urtea begiratu beharko nuke, baina Eibarko kaleetan megafoniatik kontatzea Jon Izagirre helmugan zegoela eta euskal ziklista batek lortuko zuela garaipen hori ikaragarria izan zen, bere zale guztiak antzeuden, ormaiztegi osoan zegoen, eta ziklista euskaldun batek euskeraz garaile izango zela entzute hori eta nolabaitzuk hori kontatzeak, niri poze handi eman zidan eta gogoratzen dut nolabait, bai, edizio berezienetako bat bezala, akaso lehen edizio haiek, Saunier Duval taldearekin, Gomez Marchante eta Juan Jokobo eta olako ziklistak zeuden garai hoietan, baina bereziki Jon Izagirreren garaipen hori aipatuko nuke, eta bide batez ondo baderitzozu eta galderekin jarraitu aurretik, gaur goizeko 9:00 gosari giro horretan, Jon Izagirrerekin aritzeko aukera izan dugu, eta entzungo duguarekin egin dugune elkarrizketa. Lasterketa osteko elkarrizketa gustoko ditugu, bero-beroan ziklistak bizi duena eta burutik pasatzen zaion hori izaten da interesgarri, baina goizaldean, hurrengo etapa aurretik dagoenean eta dagoeneko nolabait ideiak eta sentsazioak oztu eta hausnartzeko denbora egon denean eurekin aritzea gauza ederra da, eta Jon Izagirre telefonaren bestaldean dugu. Jon Izagirre, egunon? No, bai. Tira, atzoko erlojupekoak eman zizkigun lehenengo zertzelada batzuk, itzuliaren inguruan, baina guk pixka atzera egin nahi dugu eta zoriondu bertzaitugu, Miguel Indurain sari nagusian lortutako garaipen horrengatik, eta nolabait aurten denboraldi hasiera honetan topatu duzuelako, ez dakit bidea, osasuna, sorte puntu hori ere askotan behar dena, nolabait sentsazionak izan eta errematatzeko, pentsatzen dut ospatuko zenutela taldean, nolabait behintzat naiz eta itzuli oso gainean zegoen, ezta? Bai, gala da. Nik uste danako tartea dagoela eta olako momentua ospatu behar diala, disfrutatu behar diala, eta esan zuk esan bezala, txukun hasi urtea, lehen urtean ez bezala, eta etxeko lasterketa ere, mimoz pesatu dugu urtero bezala, eta momentuz gauzak ondo doaz, ez? Atzo Gorkari galdetu genion, Gorka, Jon, pozik izango alda, erlojupeko txukuna egin du, akaso gehiago nahi, eta berak buruarekin esango nuke, zerbait gehiago edo nahi ote zuen, o espero ote zuen. Zer sentsazio utzi dizu atzoko erlojupeko horrek, itzuliaren hasierako horrek, Jon? Bai, argi dago, eta nire biziko erlojupeko ikonena izan atzokoa, baina, eskate 10 segundutxo aurre esio gotea gustatuko litzaek, ez? 10, 12, 13 segundutxo horik. Baina, ikusi izan batez ere Paul Seixasek egin zuen erakostaldeaz, nik uste
mailan kolpe handia jozuela, lehenengo erlojupeko horretan, eta bueno, argi gelditu da atagai nagusia gelditu dela itzuli irabazteko. Baina, guretzako itzuli hasi besterik ez da egin, eta, oraindik etapa oso gogorrak eta polita gelditzen dira horretik. Hoien artean, Jon, gaurkoa bertan, akaso, ez dakit paperan begira, egon daiteken etapa gogorrena edo gogorrenetakoa, ez dakit ze aurrikuspen, indarrak bete-betean dira, talde oso indartsuak, eta ziurrenik atzo erlojopeko horretan zuk aipatu duzu ez 10-12 segundu aurrerago izango dira ez hautagai nagusi batzuk ez dakit Isaac del Toro bera, Juan Ayuso bera, gehiagorea akaso esperoko zutenak, talde oso indartsuak dituztenak eta agian gaur aurrikusten dutenak etapa gogor eta astindua biziko dugula, ezta? Bai, agian atzo egontien ez diferentzia horik ikusita eta batez ere agian UAE bat daukan talde indartsu horrekin zuk esan bezala. Agian mugitu dezaketa lasterketa azkeneko igora horretan San Miguelen. Eta, nik uste etapa gogorra da. San Migueleko igora itzulean ez da sekula egin, eta, nik ondo ezagutzen dudan igoera da. Eta guraldia bera ere, neko gogorra da beroaren aldetik, eta nik uste etapa exigentea tokatuko zaigula barkoa. Atzo Jon Gorkari galdetzen nion jaitsieragatik, erabaki hor gertaute zitekeen, berak esaten zuen, asfaltu hori Espainiako bueltan berrituta zegoela, euririk gabe, akaso etzela jetxiera benetan erabaki horra, ez dakit hori aztertu ote duzuen, San Migueldik bera, mendukiloko azken igoera hori heldu aurretik, baote den horrere espaziorik jolaserako, edota akaso galdu duen nolabaitu gai hori jetxiera horrek? Beti dago tartea, gora berak egoteko, azkenen 20 kilometroko parte dago, San Migueleko puntatik elmugara, eta tarte horretan, jetxiera bera ere denetik dauka, alde teknikoa dauka, pedaleira egiteko tarte dauka, eta gero bukaera hori azkeneko kilometroak mendukilora bidean ere malda gogorra dauka, orduan, San Miguel igoeran egon ditzezkeen segundotxoak, gero elmugara bidean, gora bera asko egon daitezke. Aizu, Jon, ari gara mendukiloko amaiera hortaz, eta gaur asko izango dela jokoan, baina uste dut, itzuliak baduela gidoi batez, eta gidoi horrek beti azken etapa horretara, beti azken egun horietara, Eibar inguru horietara eramaten gaitu. Ez dakit, azken uneraino itzulia biziko dugu, edo atzoko Paul Seixasen erakustaldi horrek, beldurrapur bat ematen du, gaur bezalako ailegaera batean, gertatzen denarekin, akaso itzuliak bestelako gidoi bat ardezakeena. Baduzue, gorputzean sentsazio hori edota uste duzu benetan bukarar arte irekia egongo dela itzuli hau? Argi dago, gazte honek sekulako indarra duela, erakutsi duela, eta golpe handia jo duela mailan, baina dana dakigu itzulian gora bera asko egoten diela, oso bihurria da, eta paso gogorra daude, eta puntu asko daude minekin daitekenak, eta taldeak ere oso indartsu daude, zuak talde oso indartsu daude, borak berak ere bai, eta agian momenturen batean, ilimak bilatu ditzazkiote zeari, polseiz hasi, orduan nik uste azkeneko gunen arte ezingo dela zer erabakita utzi, baina, ez dakigu agian gaur San Miguel bezalako igora batean, nik uste polseiz del Toro eta alako igotzaile peteo, diferentziak ere egin ditzazketela. Jon, joan den urtean prestakuntza, denboraldia, dena joan zen gora beratxu xamar, aurten zuk esan da bezala ez. Beste bide bat topatu duzue, askotan horre gaixotasunek, osasunak eragin izaten du, eta sasoi honean harrapatu zaitu azkenean nolabait denboraldi honek. Zein da plana, datozen asteetara begira, momentuz noski etxeko lasterketa honetan gozatu eta gauza honak egiten saiatu, baina baduzu gutxu gara bera datozen asteetarako plana perfilatuta, eta zein izango da, non dira nolabait mugarriak denboraldiari dagokionez? Hau baitu guzen pronto, arrenetako klasikak horrituko ditut, irurak, Amstel de Fletxa eta Lieja, eta handik Frankfurteko klasikak ingo du baita, maiatzaren batean, eta horren ondoren, eskantxo txiki bat eta gero, altuerako konzentrazioa ingo dugu, zierra badan aurten taldearekin, eta zurrare begiraz, ondoren Dofine eta turra izango dugu konmuga. Ondo da, Jon Izagirre, ez izugu denbora gehiago lapurtuko, orain goizeko azken eginkizunak bete eta etaparen irtera bidorretara joango zarete, sortu on gaurkorako eta hitz egingo dugu datozen egunetan. Vale, eskerrik asko.
Tira azken urteetan itzuli irabazi duen euskal ziklista Jon Izagirre, gaur goizean gurekin tartetxoa hartu duena, eta ordu terdi barru mendukilora bidean ariko denak. Gaur bigarren etapa du Euskal Herriko itzuliek, eta etapa gogorrenetako bat ere ziurrenik badu aurretik ibilbide horri begira, lasterketa Iruñetik abiatuko da, eta mendukilorainoko bidea egingo du, tartean Etxauri, Zuarrarrate, Lekunberri, Aldatz, Irurtzun eta Aralargo San Miguel atzean utzita. 164 kilometro bidean lau mendate eta Lizarragako kaina kontuan hartuko bagenu, eta uste dut, desnibel metatu horri begira behintzat hartu beharko litzatekela, 5 mendate lirateke, mendukiloko kopazulorako azken igoera horri ekin aurretik. Etapa gogorra, gaur gauzak gertatuko direla ia ziurtatuta, guk hemen arratsaleko 4etatik 6etara kontatuko dizuegu entzuleok, baina gure lankide Xabi Arrieta ibili da, ibilbide horri begira, Xabi, gaur Zuarrarratera zoaz etapa ikustera, baina aurreko egunetan ere ibili zara, azken errepideko kokaleko horiek eta ikusten, zetopatuko dute bertan ziklistek. Barkatu, Xabi. Asteburuan joan nintzen hor Lekunberri aldera, ikustea pixka nola izango zen amaiera edo nun kokatu etapa ikusteko. Egia Zuarrarrate igo nuen Irurtzunetik, niri gogorra egin zitzaidan, baina nire nibelagati da, ez tentea delako. Zuk nondik igo zenen markatu? Irurtzunetik. Bai, beraiek egin goten bide berdina saiatu nintzen egiten. Hori da alde gogorra nola itesateko, Lekunberrira bidean etzantxegoa da mendatea? Bai, Lekunberritik ez da ezer goraka, dena llano eta beraka da. Eta orduan, egia esan bero asko egiten zuen egunean, nahiko tostauta iritsi nintzen, eta, portua egotzen hasi nintzela, bai ikusi nuen ez, espero baino xoagoa zala, azken finean ia 8 kilometro dira, 1,4 maldarekin. 0,8, bai, ez da... Hoi ez da enbeste. Nahiko etzana da, bai. Baina bai, psikologikoki akabatu ninduena zan, gora begiratu eta hor, 500 metro gorago, hor, eseak ikusi, pare bat kurba itxi eta hor bai, ja esan nola, hemen amaituan ere igoera, goazen pixka soltatzea, eta igo nintzen. Bintzat, bada. Zuarrarrate izango da gaurko bigarren mendatea, Etxauriren ostean, baina Zuarrarratetik elmugaraia azken 80 kilometrotan murgilduko da lasterketa, Lekunberrin sprint berezia egin eta aldatzi goko dute, hau ere mendate etzana da, 3,9 penditza duena, 4,7 kilometro, hankak nolabait berotzen, iesaldiak sortzeko oso ibilbide egokia da, aipatzen ari garen erdiguneko hori, pixka bat sakanara bidean eramango duena lasterketa, eta hortxe, maldan behera, sasi ordekan eta Irurtzune gaindituko dute, hortxe izango dugu Red Bull kilometroa, Julen, Irurtzunen bertan, eta entzuleari ere azaldu barko diogu, Red Bull, babesletza berezia hau ere, badelako itzulian zerbait berria. Elena aipatu duzuzuk ez, izaten direla, bai helmugetan eta baita beste puntu batzuetan ere, sailkapen nagusirako, txirrindulari batek, irabazi ditzaken segunduak. Etapa irabazten duen ziklistak 10 segundu, gokainsari hori lortzen du, hau da, sailkapen nagusian 10 segundu kentzen zaizkio bere denborari, 10 segunduiek irabazten ditu, bigarren sailkatuak 6 jasotzen ditu, eta hirugarren sailkatuak 4. Etapa guztiek dute baita ere sprint berezi bat, eta sprint berezi horretan, ibilbideko puntu jakin batean egoten den sprint berezi horretan, lehendabizi pasatzen denak 3 segundu irabazten ditu, bigarrenak 2 eta hirugarrenak 1. Eta urtengo berrikuntza, hori da, babesle modura, Red Bull sartu dela lasterketan, Red Bull kilometroa deitzen zaio, baina finean sprint bada, beste sprint berezi bat da, eta Red Bull kilometro horretan lehendabiziko postuan pasatzen denak 6 segundu jasoko ditu, bigarren postuan pasatzen denak 4, eta hirugarren postuan pasatzen denak 2. Gaurko etapan, zuk esan bezala, Irurtzunen egongo da sprint berezi hori. Horrek esan nahi du, 5 etapetan, atzoko arlojoaren marka izan zelako, 5 etapetan, 30 segundu guztire izango direla, Red Bull igarotze horietan jokoan, eta 30 segunduk, badira, nolabait, erabaki hori izan daitezkenak, itzuli bate irabazteko. Aralargo San Miguel gaurko mendate nagusia helmugatik 20 kilometrotara dagoena entzuleok, eta bide batez inguru horietan ibili behar baduzue, jakin, errepideak erabate mozuta egongo direla,
uste dut, dagoeneko ezingo duzuela, ziurrenik mendukilora igo ziurrezetz, eta Aralargo San Miguel ere, uste dut, oinez edo biziletan egin beharko duzuela, baina errepideak ibilgailuentzat dagoeneko itxita izango direla. 9 kilometro terdi, 1,7,7, gaur Jon Izagirrek orain txentzun dugu esan digu, hau benetazko mendate bada, ordu erdiko igoera bat suposatzen duena ziklistentzat, eta horrek, beste kolore bat ematen dio lasterketari, eta amaieran mendukilokoko bazulorako igoera horretan, Xabi, esango dugu, gogortasun berezirik ez dutela topatuko, maldangorako joera baduela, eta, bertan indartsuenak ere, jo egin beharko duela, baina ez dela pareta bat, nola baita esateko. Ez, behin Alalartik jaitsita gero, bai haude pare bat kilometro agian aldaparekin, baina gainontzekoa nahiko laua da, bai etapako azken kilometro barruan esango nuke igual dagoela zailtasun handiena hor, 10% gorako maldak esaten dituzte daudela. Inoiz naiz izan, mendukioko koazul horiek begiratzen, orduan ez dakit datu zehatza, baina nik uste dut etapari begira, Alalarren gora suzireak botaz gero, bai egin daitela hor sarraski pixkat, diferentzia gainean, eta lehen aipatu duzu, mikrotik kanpo aipatu dizutela, behin goran distantzia hartuta, maldan bera errekuperatzea zaila izango dela, eta behin distantzia egin ezkero, mendukioko helmuga horretan, bintzat abantaia hori mantentzea. Mendukioko bazuloa bada espeleologo askoren topagunea, aurten ospatzeko bi arrazoi ere badituzte, 20. urteurrena batetik eta bikaintasunaren 4. saria jaso izan hori, bestetik, eta Amaiago Bilar bertako arduraduna gurekin izan genuen, Goiuri, horreituko duzu, eta mendukioko bazuloaren inguruan gehiago jakin genuen, beraz, ziklismotik aratago, bisitak badu nolabait ingurumenarekiko errespetuaren eredutik, eta gehiago jakin nahi baduzue, gure webunean, naiz irratiaren webunean, hor bigarren kafean klik egin eta topatuko duzue. Egunak eta gauak ez dira existitzen mendukilon, alas esan zigun Amaiago Bilarrek. Egia da, barruan zaudenean, ez dakizu... Esaten dute, Las Vegaseko kasinoetan ere horrela gertatzen dela. Tira, hortxe gaurko helmugek ere izango duen beste nolabait interes gehigarri hori, eta gerorare gehiago kontatuko dizugu gaurko karreraren narrazio horretan. Ziklista pare baten korte labur batzuk entzungo ditugu, Goiuri, nahi baduzu galderatxo bat gehiago egingo dugu, ze aste guztian zer ere badaukagu bigarren kafean itzuliaz aritzeko eta nolabait entzulen galdera horiek entzuteko, baina Alex Aranburu, Jon Izagirren taldekidea, Kofidi taldeko Ezkio itsasoko ziklistak, aipatu digu, nola dagoen eta nolakoa izan den atzoko etaparen osteko ajea. Iepa, egunon asetzio, gustora gabilt, egia esan Indurainen oso ondo aurkitu ginen, eta nik uste ondo prestatuta etorri gehala, itzuli honetako, eta aber, hankak nola eratzuten duten, ez? Eta gehiago kontatu digu? Atzo, azkenen oso erlojupeko zaizan zen, gogorra izan zen, ez? Bero hundie aizeare bat zeon, azkeneko zatitan, eta, hor txibili ginen dana eman gendun, eta alik eta ondona egin gendun, hasi que pixka sofritzatuko zen. Eta, giesan gustora gabitzez, Jon oso ondo dago, Paris-Niza on bat ikitik dator. Lizarra nahi irazita, giesan moralez gainezka, eta, nire ondo aurkitu nintzen bukaeran, zean Indurainen, hasi que, haber, egunez egun jongo gara, gaur egun politia dauke Jonetzako, niretzako gogor xamarra igual, baina ikusiko da nola dijozten hankak, eta gero helburu bezala, nik uste biharkoa eta etzikoa dila etapa politia niretzako, eta esan zen bezala ez, nik uste lanak ondo indagatu zela, eta baina disfrutatzen tokatzen dela, egunez egun jongo gara, eta alba dugu disputau, disputatzen hor izango gara. Nahi genuke. Eskerrik asko zuri, Alex Aranburu. Nahi genuke Alex Aranburu berriz ere ikusi, lasterketaren borroka horretan, atzo erlojupeko osatu, eipatu digu, gaurkoa gogor xamarra dela, baina bihar eta etzikoa begiz jota dituela, eta egia esan berarentzat egokiak dira oso. Joan den urtean behasainen garaia ikusi genuen, itzuli guztia Markines Hemeinen 5. Gernika Lumon 4. Eibarren 5. Sailkapen nagusian ere 7. sailkatu zen, ikaragarrizko itzuli egin zuen, gero iritsi ziren,
osasun arazoak eta bestelakoak eta Kofidi taldeari urte asko korapilatu zitzaion, baina gogoa badugu beraiek behar bezala ikusteko. Eta amaitzeko beste euskal ziklista baten hitzak entzuna ditugu, Peio Bilbaok oraintxe larazi digu, atzokoa eta gaurkoa nolabait nola bizi izan dituen eta nola biziko dituen kontatzeko audiotxo bat, eta tira, lasterketa dagoeneko irteragune horretan Iruñean daudelarik, hause kontatu dugu Peio Bilbao atzo, euskaldun indartsuena izan zenak. Bueno, azkera baino gehiago lehengo da nik esango neke, Azkenean esfortzua iaia egunean egin beharra dago, eta beti beldur horrekin, ia errekuperatzeko tarterik izango dan. Baina, bueno, nahiko gustora, ez dakiz denbora egin duten. Hau atzoko ailegatu osteko audioa dugu, baina Peioko oraintxe lasaiago aztertuta bidali diguna, honako hau. Egunon, gustora atzo egindako lanarekin, sentsazioak onak izan ziren. Banekien, espezialista ez izanik, lehen etapa esela erraza izango neuretzako, baina, ibilbidea esan guztiz txarra niretzako eta azkenean galerak, bai 6 sekin handiak izan zirela, baina generaleko gainontzeko hautagaiekin ezien horren besterakoak izan, beraz, pozik eta batez be gustora izan behako sentazioekin. Eta, egun garrantzitsua izango da, gaurtik zapatura bitartean egun guztiak izango garrantzitsuak ez, baina batez be gaurkoan niretzako tez garrantzitsua da, benetan ulertu ahal izateko itzuli honekan noraino iritsi ahal izango nazen, eta benetan, generalean sartzeko aukerak izango ditudan edo ez ulertzeko, ez? Eta zenbat eta harinago hori ulertu, askoz ere interesgarri izango da. Eta, etapa serioa, behar bada itzuli guztian izango dugun igoerarik exigentean erekin, ez? Aradarko igoera hori luzena izango da, dudarik gabe, eta beti penditze nahiko serioekin, konstante, atsedengunerik gabe, jaitsiera teknikoarekin, eta gero, kiloko igoera berri hori, ez? Neuk ezagutzen ez dotena. Baina, nahiko seguru nau, zaitasun handien aragarren beharren egongo dela, bai igoren eta bai jaitsieran, ez? Eta espero dugu, on bat ateratzea eta hemendik bukaeraraino sailkapenaren borrokan egon ahal izatea. Guk ere alaxe espero dugu eta Peio Bilbao miresten dugu ziklista bezala eta ziklismotik garatago ere beti gure taldean nahi genuken txirrindularia ere badelako. Beraz, ondo baderitzozue, Xabi, Julen Goiuri honekin amaituko dugu gaurkoz itzuliaren analisiari dagokionez. Gaur arratsaleko 4:00 aurrera ere beste hainbat ziklista euskaldunen hitzak eta aztertzeko aukera izango dugu eta gurekin izango ditugu hor Iñaki Arratibel eta Ainhoa Artolazabal. Eurei galdetuko diogu zehatz-mehatz zer gosaltzen duten gaur egun ziklistek. Guk erantzun orokor bat eman dugu, baina ondo dakite nutrizio eta prestakuntza fisikoari buruz eurek eta haiekin ariko gara. Xabi, uste dute zuk Laister bizileta hartu eta martxa egin marko duzula? Bai, ez du nahi oso hito eta iritsi orduan lasai edo patxaraz joan marko naiz. Guk jai emango diguzu lehenago gaur, baina trukean arratsaleko 4:00 aurrera telefonoz kontatu beharko diguzu, zegiro da bilen handik, zer? Saiatuko naiz. Arna zabalima daukazu bintzen. Ea nola nabien lehenik, eta gero saiatuko naiz erantzuten. Ari garenean, gure txanda galdu dugunean, nekea gain hartzen duenean, Goiziltzen dira ametsak, baino gaur etapa garaipena lortzeko ametxean borrokan ibiliko diren bat ziklista. Guk 4:00 aurrera kontatuko dizuegu, baina Xabi Arreta badoan bezala Neko Iturbe eta Imanol González Gurutxaga badatoz hementxe bigarren kafea gurekin hartzera eta guk hainbat proposamen zinematografiko eta bestelakoak egin behar dizkizuegu azken minutu hauetan entzuleok. Begirada jaikita zerura.
Imanol González Gurrutxaga, Neko Iturbe, egunon. Egunon, bai. Ondo ibiltzarete borretan eta? Bai, bai. Lasai. Ere bai. Ondo bizi da, denak ibili dira alpro jakerietan goiuri. Badirudi baiet. Tira entzuleoak puri-purian tartean murgildu behar dugu eta hainbat proposamen ekarri ditugu zuentzat eta proposamen horietan lehena Imanol González Gurrutxagak egitea nahi nuke. Imanol, zein izango da, gore entzulei gomendatuko diezun, datozen egunetarako eduki ikusentzunezko hori, pelikula, telesail? Bida, gaur kontan ekarri dizuet telesail bat, Rooster izenekoa, HBO esango nuke ikusgai dagoela, eta guantxen momentu honetan estrenatzen aidien telesail bat da. Hau da, laugarren atala estrenatu zuten igande gauean, eta ikusi ahal izan zen astelehenetik aurrea. Egia telesail berria izan da gogo asko euskara ikusteko, baino badago hemen kondizionante bat, nik uste batzuk ezagutuko dezuena, eta da aktore protagonista dala oso ezaguna, niri asko gustatzen zaitena, eta telesail berri bat izateaz aparte, aktore honek ja gogo ematen zitena telesail hau ikusteko. Eta aktore hori da Steve Carell. Hemen ja hainbatetan aipatu dizueten aktorea, batzuk ezagutuko dezute The Office telesailan ikusteagatik, beste batzuk hainbat komedia romantiko pelikula inditulako, eta telesail honek kontatzen du idazle baten historioa, bere alabak unibertsitate baten lan egiten dula, irakasle bezala, eta bertara juten da bisita egitea, momentu txarrak pasatzen nahi delako, eta telesaila aurrera doan inen, bere unibertsitate hortako viajeak geroz da maizagok bihurtzen dira. Egia esan telesai oso interesgarri iruditu zaida seria batetik, ze pertsonaiak asko gustatu zaizkin, nola dauden idatzita eta nondik dauden jorratuta. Lehenago Shrinking aipatu dizuet beste telesail bat baita asko gustatzen zaitena eta momentu honetan esango nuke aurreko urten estrenatu zen telesail bat dela, eta nahiko estetika antzekoa eramaten du, dialogo garrantzia handia dute eta bertan baita pertsonaiak modu oso puntual edo konkretu baten daude landuta, eta egia esan orokorren asko gustatu zait, irudi aldete baita nahiko interesgarri iruditu zait, baino batez eta aipatu eten bezala elkarrizketak kasu honetan balio asko dute, iruditu zait komedia oso ondo landuta dagoela eta badaudela momentu asko beste modu batea daudenak jorratuta komedia puntu hauek, esan nahi dut guain arte ikusi ditugun komedia maila horietan kontu nukita, hau da, The Officeko komedia mota antzeko hauke, baino esango nuke gaur egunera eraman da eta oso komedia visuala, oso komedia fisikoa, vamos a decir. Eta bai. But it can't continue unless you put some gasoline on the fire. Crush it, Rooster! I'm gonna crush it! Nobody spit, okay? Oh, I'll chase off! Okay, you go! Rooster, HBO plataforman ikus daiteken telesaia, Imanolen gomendioa. I know. No, I didn't. I'm sorry. Hoxe gaurko lehenengoa, itxura hona dauka telesaiak, eta nik bintzat apuntatuko dute aldenean bintzat ikusteko. Eneko zure proposamena zein da? Bira, ni kasualidadea, baina asteburu hontan ez dut ez zinemara joteko aukerek izan, ez da telesaiik edo filmeik ikusteko aukerarik izan, beraz, ekarriet justo ostiral hontan estrenatuko den film bat. Film honek izena du I Swear. Ze kontatzen da historia honetan? Hau 80ko hamarkadan oinarritzen da. John Davidson izeneko pertsona baten bizitzan oinarritzen da, eta ze berezitasun du John Davidson honek, berari 15 urterekin Tourette sindromea diagnostikatzen diete, eta
filma da nolabait berak bere bizitzan Tourette sindromeak eman dizkion zailtasunak edo bere bizitzan nola atera duen aurrea erakusten da film horretan. Eta nik egia esan, trailerra ikusi nuenetikan, duela hilabete pare bat ateratzen, filma hau ikusteko, gogotsu nago. Eta egia esan, ostiral honetan, ez dakit ostiral honetan zehazki, baina bai asteburu honetan badut asmoa film hau ikusteko, zinemetan bertan. Protagonista Robert Aramaio da, eta askok esan dute, edo nik irakurri deten kritiketan behintzat, bere bizitzako papera dela. Eta egiten duela, bere bizitzan egin den paperiko berena, edo batzuk baita irakurri etortikan esan dutela Oscar bat mereziko lukela, nik ezakit zenbateraino izango dan, ze oraindik ez da hemen estrenatu, beraz, hori, nik asteburu honetan ikusiko dut eta kontatuko dizuet. Pelikula honekin egon zen BAFTA sarietan nola baiteko liskarra edo gora bera, ze, aipatu duzu ez, Tourette sindromeari buruzkoa da, eta John Davidsonak ekintzailearen bizitzan oinarritutakoa, eta bera gonbidatu egin zuten BAFTA sarietara, eta antza denez, ekitaldian zehar atera zirenean Michael B. Jordan eta Delroy Lindo efektu honenaren sariak edo banatzera edo momentu honetan entzun omen zen eta mikrofonoetatik sartu zen nola John Davidsonek deitzen zien, hitz itxusi bat esaten zuen, eta orduan gero hortxe sortu zen eztabaida, zeberak nahi gabe egiten du, Tourette sindromearen ondorioz egiten du, kontua da, hain justu izan zela, pelikulari buruz hitz egiteko modu bat baita ere ez, erakusteko, begira, irain hau erabiltzea, beste bi aktoreren aurka noski gaizki dago, baina Tourette sindrome dutenek nahi gabe esaten dituzte hitz batzuk edo tik batzuk, kontrolori zaukate, eta hor sortu zen nola bateko liskarra, gero barkamenak eskatu behar izan zituen BAFTA sarietako aurkezleak, eta gai bat oso interesgarria, eta gehienok behintzat gertutik ezagutzen ez duguna, ez dago etxe guztietan Tourette sindromea duen norbait, eraz, interesgarria, gaia pixka bat gehiago ulertzeko. Esan behar da, aktore honek, aktore benaren saria irabazizula BAFTA-etan esango nuke. Sari bat eramantzun bintzat pelikula honegatik, eta nik pelikula ez dut ikusi, trailerragatik esango nuke, bai notatzen dela eta bai ikusten dela pelikulan atzetik badaola lan bastante handi bat. Can you make a decent cup of tea? Oh, I am good at tea. BAFTA saria jaso zuen aktore onenari eta baita casting onenari Lauren Evansek, horiek izan ziren euren sariak nolabait esateko, baina bestelakoak ere jaso ditu, British Independent Film Awardsetan casting onenaren saria ere jaso zuen, eta baita interpretazio nagusi onenaren saria, beraz nolabait bikoiztu egin dira sari horiek, baina orokorrean castinga ere saritu dute bai BAFTA-tan eta baita British Film Awards horietan. Bestelako izendapenak eta ere noski izan ditu, baina bai ez da dezakegu Robert Aramaiok, John Davidsonen papera egiten duenak, bi sari horiek jaso dituela. British Film Awards eta BAFTA bat dira, ez da? Esango nuke BAFTA-k direla British Academy Film Awards. Bai, baina besteak dira Independent British Film Awards. British Film Awards esan duzu eta geratura izan. Bueno, hirugarren aldiz esan dudanean independent hitzak kendu egin dudalako, beste bietan independent esan dut. Listilla! Apostu egingo dugu? Ez dut esan ez? Apostu egin nahi alduzu? British Film Awards eta BAFTA batetan. Bakean bizizan du nahi zen azkeneko poste egun hauetan, oporretan, orduan naiz etorko biat, horrela bakean jarraituko duzu. Pepinillos. Zikristek eaten dituzten. Aramaiok baita familia euskalduna dauka. Bere aitona... Idoia sormen direna, osabe izango da. Ondela gutxi zantzun, bere aitona uste donostikoa zala, holako zerbait. Bai. Bate mata Aramaiotik etorriko da, igual. Ostakit. Ze, Julen, hemen goiuriri bronka batatzen isilian. Bronka mikrofono aurrean bota gara da. Ez, nik bronka. Ez da nahi dugu, saltsa nahi dugu. Nik bronka inorri botatzen.
Zein da horrengo proposamena? Zein dagokio? Goiuriri eta beste zuri eta ja seio amaitzen da. Ados? Ados, banik altas capacidades ikusi dut duela egun pare bat. Hau da, Juan Diego Boto, bueno, aktore gehiago dauden noski, baina agian ikusi duzu Juan Diego Boto azken egunetan elkarrizketa batzuk eta eskaintzen pelikularen promozioa egiten. Eta kontua da, kontatzen duela pelikula honek, oso gai interesgarri bat plazaratzen du. Protagonistak dira Alicia eta Gonzalo, Marian Alvarez eta Israel Elejalde. Eta Alicia eta Gonzalok daukate seme bat. Eta ara non deitzen dieten eskolatik esateko gauza bat gertatu da eskolan zuen semearekin. Jarrera bitxi eta ez onargarri batzuk izan ditu semeak eskolan. Eta orduan hasten dira pentsatzen, bueno, aukera bat sortzen da agian eskola publikotik atera eta semea eramateko eskola pribatu, English, modern, horrelako top elitista batera, ez? Eta aukera horren inguruan sortzen diren zalantzak plazaratzen ditu pelikulak, ze semea eskola aldatzea ez da soilik semearen egitura edo semearen leku aldatzea soilik, baizik eta, bueno, horrek semea eskolaz aldatzeak ekartzen dio gurasoei, beste klase batera salto egitea, ez? Beraien lagunak jada izango dira, eramaten badute ara semea, eskolako gurasoak eta eskolako gurasoriek dira orokorrean dirudunak, badira beste elite batekoak, ezta? Eta orduan, pelikula komedia bat da, eta sartzen da batzuekin eta besteekin eta zaska ugari dauzka, eta gustatu zait gaia nola lantzen duten, ez? Ze, egia da, badela gai bat puripurian dagoena, hemen gainera Euskal Herrian egoten dela behin eta berriz, bi egunez behin egoten da eztabaida, itunpeko eskolak, baina eskola publikoa, baina Euskal Eskola publikoa zer da, baina ikastola ez ote da Euskal Eskola zer da, alda eskola pribatu bat bezalakoa, ez da, badakiz horrelako eztabaidak egoten direla, eta, pelikulen honetan jartzen dute, eskola publiko bat, eta eskola txikiago, eta pribatu, eta oso garestia den eskola bat, hortxe biak jartzen dituzte parez pare, eta hor gertatzen dira konbertsazio interesgarri batzuk, gurasoi buruzko pelikula bada, ez da umei buruzko pelikula bat. Umea azken finean bosta esola, ze eskolara joaten den, baina bada pixka bat aurre iritziei buruzko pelikula bat, eta kritika horrela azido xamarra egiten du, eta gustatu zaizkieta hainbat momentu. Agian egia da gag batzuk edo broma batzuk luzegi jotzen dutela, eta errepikakorrak egiten direla une batzuetan, edo hori dan ere iritzia behintzat, baina badaude horrela puntazo batzuk gaiari buruzkoak oso interesgarriak direnak, ez? Ze momentu batean ari dira hizketan beste guraso batzuekin, eta ikusten duzu nola batzuk eskola publikoaz hitz egiterakoan alderdi txar bezala aipatzen dute kultura artekotasuna, ez? Eskola publikoetan herrialde askotatik etorritako umeak daudela, eta aldiz beste eskola pribatuan, eskola garestian, eskola ingelesezko eskola horretan, puntu fuerte bezala dago kultura artekotasuna. Hau da, herrialde askotatik etorritako ikasleak edukitzea ze ona den umearentzat, ez? Eta hori kritikatzen zen eskola publikoan, eta dauzka horrela puntu interesgarri batzuk, gai horretaz hitz egiteko. Borja Kobeagak eta Victor García Leonek egin dute gidoia, Victor García Leonek zuzendu du, eta izo, komedia bat, horrela, ez da zuen bizitza guztian gogoratuko duzuen pelikula horietako bat, ez da zuen pelikula gustokoena bihurtuko ziurrenik, baina aktoreak oso ondo daude, eta gaiak badu bere mamia, ez da. Soy Paz. Hola, ¿qué tal? Tu hijo y el mío se han vuelto muy amigos. Mujer Alicia, ¿qué está haciendo con Paz? Aipatu duzunean badela puntu fuerte bat nolabait kultura artekotasun hori gogora ziditu dela gutxi Bartzelonan ginela. Bartzelonako lagun batek nola kontatu zidan eskolan zegoela familia bat, bikote bat, estatu batuarra, horrelako baztakin nomada digital horietako batzuk, enpresa bat estatu batutan, eta nola eurek hitz egiten zuten expa kontzeptuaz edo beste migrantei buruz, beraiek migranteak ezparira bezala. Zioen, tipoak zerbait daki erderaz.
tipak, ez dakiz terderaz, katalanez, hitzik ere ez. Baina expataz hitz egiten dute, eurak espalira bezala eta grazia egin zidan. Eta... Izugarri, horrelako momentuak pelikulak baditu, ez? Badago momentu batean kexatzen dira eskolak garestian badagoela Kolonbiako narko bat, eta hori elkarrizketa hori edukitzen dute guraso espainol bateko etxean alabaren komunean sartuta kokaina kontsumitzen. Eta esaten dut, karo, noski. Entzuleok eguerdik 12 ditugu, nik Amarga Navidad gomendatu nahi nizume, atorren asterako utziko dut, zinemetan duzue Almodobarren azken lana, eta Almodobarren osagai guztiak dituena. Barbara Leni, Aitana Sánchez Gijón, oso aktore honak, eta metazinemerako espaziotxo bat ere bai, nolabait beti dagoelako Almodobar zeharka, Almodobarren zineman. Eguerdik 12, Julen, Eneko, Imanol eta Goiuri, behar arte. Agur. Julen, zu arratsaleko laurak arte. Gero arte. Entzuleok oraintxe informazioaren txanda, arratsaleko lauetan, Julen da Biobintzat hemen izango gara itzulia, behar bezala kontatzeko etapa ederra gaur, eta Xabi Arritarekin konexioaren bateren negoziatzen bagabiltza, antxe ibiliko da errepide bazterretan. Ondo izan, gero arte! Keep calm and bigarren kafea.